Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaurko giro bustia ikusita ez dirudi, baina bi aste bakarrik geratzen dira negua amaitzeko. Ate joka ditugu arratsalde luzeak eta zorte apur batekin, baita temperatura epelak ere. Hala da bai, martxoaren 21 sartuko gara udaberrian eta 25-tik 26rako gauean erlojuak ordu bete atzeratuko ditugu. Modu horretan, argi ordu gehiagoz gozatzeko aukera ere izango dugu. Urrian ordu aldatu eta eguna laburtzen duenean mundua gainera erortzen zaigu, baina txamponaren beste alde ikustetik gertu gaude dagoeneko. Egun argiz amaitzeak beste bizipoz bat ematen du bai. La primavera trompetera ya llegó, ya me despido del abrigo, las muchachitas me vacilan con el sol, niña vente conmigo y toma, quema la goma, que suelta el aroma, pintando el aire de negra paloma. Alaiago ibiltzen gara orokorrean urte sasoi honetatik aurrera elikadurak ere badu garrantzia, norbera ondo sentitze horretan. Hain justu ere gaur zerealen mundu eguna da eta gizakiontzat zein animalientzat zerealak kontsumitzeak duen garrantzia eta produktu ezberdinen ekoizpen industrialean duen eragina azpimarratzeko eguna da. Zerealak poazen familiako landareetatik eratorritako aleak dira eta aberatsak vitaminetan, mineraletan eta karbohidratoetan. Iraultza neolitikoan sortu zirela uste da eta gizakiak duela 10.000 urtetik ona kontsumitzen ditu. Garia, garagarra, artoa, arroza, zekalea eta oloa dira besteren artean zerealik ohikoenetako batzuk. Findugabeko zerealen kontsumoak 2 motako diabetesaren, gaixotasun kardiobaskularren eta koloneko eta ondesteko minbiziaren prebentzioan laguntzen du. Artoa, garia, oloa, zekalea eta garagarrak ere gaixotasun ezberdinei aurre egiteko balio dute. Hala nola, gizentasuna eta presio arterial altua. Zu noiz itzuli txaropena, etzait gogotikak ditu. Euriak mardudario, elurrak dirudilio, nire bihotzak ez dezaizuke, sekulan esan adio. Usoak dira igaro, basoak dira oparo, nire magal gozoa dukezu, zatozkenean abaro. Zelaiak badu esia, ereina dugu azia. Zerealak garrantzitsuak dira gure bizitzetan, baina baita telefonoak ere. Gaurko egunez patentatu zuen 1876an Alexander Graham Bellek. Bixi ibili zen Bell hori egiterakoan, baina gerora frogatu den moduan etzen bera izan telefonoa asmatu zuena. Antonio Meucik asmatu zuen. 1854an lehen prototipo bat eraiki zuen eta bere patentea ezin izan zuen formalizatu zailtasun ekonomikoengatik. Bere asmakizunaren deskribapen labur bat bakarrik aurkeztu zuen 1871an Estatu Batuetako patente bulegoan. Bi data hoien artean, 1871an, Johann Philipp Reisek beste prototipo bat garatu zuen eta Meucciren eskaera berandu iritsi zen. Horrela, egin zion aurre bizitzari Antonio Meucik, eskutsik. 2002ko ekainaren 11an, Ameriketako Estatu Batuetako Kongresuak 269. Ebazpena onartu zuen, telefonoaren benetako asmatzailea Antonio Meucci izan zela aitortzen den. Paja ederra izango zen Graham Bell hori. Telefonoaren txirrinak, goizero esnatzen nau. Burbuxa baten barruan, bizi nahiko nuke. Atzoko gogorrak, gortzak puskatzeko moduan. Beretan nazka ematen dit, kutxako kola luzeak. Gaina bat edango nuke, baina medikuak galerazi dit. Itxasoaren zabelean, bizi nahiko nuke. Zein ateko, folkarrola.
Jaiotzak eta eriotzak hartuko ditugu izpide segidan. Gaurko egunez jaio zen 1875ean Joseph Maurice Ravel musikari gile eta piano jotzailea Ziburun. Musikagile oparoa izan zen, orkestrako musika gintzan jaioa bazen ere, lehenbizi pianorako lan ugari idatzi zituen, bolero da haren lanik ezagunena mundu osoan. 1889 urtean Parisko kontserbatorioan sartu zen eta Charles de Beiriot, Emile Pesac, André Gedalj eta Gabriel Faurerekin egin zituen musika ikasketak. 1883an Erik Satie ezagutu zuen eta haren musikaren eragina izan zuen. Musika idazteko zuen estilo berezia zela eta arazoak izan zituen kontserbatorioan eta 1905 urtean utzi egin behar izan zuen. 1908 aurrera Montfort Aldamoginen bizi izan zen, 1928 urtean 4 hilabetetako bidaia egin zuen Estatu Batuetan eta Kanadan zehar eta urte berean Ingalaterran egon zen. Oxfordeko Unibertsitateko ohorezko doktore titulua jasotzeko 1913 urtetik aurrera 5 urte eman zituen ondo ezik buruko gaixotasun baten ondorioz eta ebakuntza baten ostean hil zen. Nazioartean ospea lortu zuen musikagile honek sarritan adierazi zuen jaioterriarekiko atxikimendua. Hauxe esan zuen behin Euskal Herriari buruz. Euskalduna den gauza orotan bada musika pikin bat. Ea Euskal Herrian maite dudan? Esango nuke Euskal Herria baino ez dudala maite. Eta beste batean hauxe esan zuen Aita Donostiari buruz. Aberkidea dut, jakingo duzunez, guk Euskal Herritarrok bi aberri ditugu. Musikatik zinemara egingo dugu eta Stanley Kubricken inguruan ariko gara segidan. Gaurko egunez hiltzen 1989an Harpenden, Bronxeko familia judu batean jaiotako Ameriketako Estatu Batuetako zinema zuzendari, argazkigile, gidoilari eta ekoizle izan zen. 20. mendeko zuzendari eraginkorrenetakoa izan zen, bere zinema erabat berritzailearekin. Haren film gehienak literaturako lanetan oinarriturik daude eta istorio laburra badute ere oso argiak eta zorrotzak dira. Teknikoki biziki landuak, berauetan pop zein musika klasikoa nahasten dira. Zinematik eta argazkilaritzatik aparte xakea eta musika zituen gustuko, jazz zalea zen eta Taft Swing Band izeneko taldean bateria jo zuen. Gustu horiek guztiek bere bizitzan eragin nabaria izan zuten eta baita haren lanetan ere. Zuzendari, gidoilari eta produktore estatubatuarraren zinemaren ezaugarririk nagusienak perfekzio teknikoa eta simbolismo intelektual sakona dira. Oso zehatza izan zen bere pelikuletan, zertzeladarik txikiena ere kontrolatuz eta mugaraino eraman zituen eskura zituen baliabide zinematografikoak. Haren lanik nagusienetako bat, laranja mekanikoa da. Saiatzen garen arren batzutan logikatik aparte xamar ibiltzen gara bigarren kafean. Aristotelesen lanaren inguruan gutxi irakurri dugunaren seinale izango da. Izan ere gaurko egunez hiltzen Grezia klasikoko filosofo eta polimata. Platonen ikasle izan zen eta gai askoren inguruan idatzi zuen. Logikaren sortzaile bezala jotzen da. Bera izan zen esaldi baten balizkotasuna bere edukiari baino bere egiturari erreparatuz aztertu behar dela ezarri zuen lehena. Horrela, arrazonamendu logiko zuzen bati silogismo deitu zion. Aristotelesen silogismoen ohiko adibide bat, hau da, gizaki guztiak hilkorrak dira. Aristotelesek interes handia erakutsi zuen naturako fenomenoekin.
Horrela, zoologia, botanika, meteorologia eta astronomiako informazio biltzaile handia izan zen. Biologia arloan nabarmendu zen izaki bizidunen sailkapen taxonomikoa asmatu baitzuen. Zoologiari dagokionez animalia odoldunak eta odolgabeak bereizi zituen, eta botanikari dagokionez landare loredunak eta loregabeak. Astronomian ere ekarpenak egin zituen, 8 esferadun teoria geozentrikoa planteatuz indarrean irautzuena Nikolas Kopernikusen teoria heliozentrikoa iritsi arte. Aristotelesen metafisika filosofia zidatziriko lanen bilduma bat da, gai askotarikoak eta askotan batasunik gabeak elkarren artean. Aristotelesen metafisika bildumaren aniztasunaren baitan 4 gai bereiz daitezke. Gauzen lehenengo kausak eta printzipioak aztertzen dituen lehen filosofia, izatearen azterketa, jakintza eta teologia. Silogismoen olketa ilunak orrialde egauziak zuzen bide liburuko teastunetan hauek dira izan hauek dira nola esan 2006an gaurko egunez hiltzena Ali Farkature musikari maliarra ezurretako minbiziak eraman zuen 76 urterekin. Gitarrista eta abeslaria izan zen eta Maliko musika tradizionala bluesarekin nahastu zuen. Mundu mailako gitarrista onenetakoa bezala izendatua izan da. 1956an piztu zitzaion musikarako zaletasuna Keita Fodeba gitarrista jotzen ikusi zuenean. 1960an Malik independentzia lortu zuenean gobernuak bertako musika sustatu zuen eta horrek eman zion Ali Farkatureri bere lehen taldea osatzeko aukera. 70ko hamarkadan Otis Redding eta James Brown bezalako artistak entzuten hasi zen eta orduan hasi zen bluesarekin izan zuen harremana. Estilo horretan nabarmendu zen lehen musikari afrikarra izan zen John Lee Hooker afrikarra izengoitia jarri zioten. 1976tik 2010era bitartean 12 disko argitaratu zituen, bere ibilbidean 2 Grammy sari ere irabazi zituen. 80ko hamarkadan Niafunke hirira joan zen bizitzera eta 2004an bertako alkate izendatu zuten. Bere poltsikotik hiriko errepideen asfaltatze lanak, hainbat kanalen eraikuntza eta hiriak behartzuen elektrizitate izateko elektrizitate sorgailu bat ordaindu zituen. Gaurkoari ere eman diogu itxura, eta hementxe menua. Hasteko Javi Ribero jartza etorriko da. Ardoaren kultura, jakintza eta postureoren inguruan ariko gara berarekin. Atzo aurkeztu zen IGA, hizkuntza gutxituen hiztun gazteen topaketa egitasmoaren antolakuntzan diharduen lantaldeko Beñat Garaio eta Miren Uriarterekin hitz egingo dugu. Eta Unai Elordi Hidalgok Steam Decka zer den azalduko digu. Ordenagailu bat edo bideojoko bada? Martxoak 7 ditu gaur eta guk martxoak egun adina galdera ditugu zuekin urrengo 2 orduetan erantzuteko. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxea Orbegozo jauna. Arratsaldeon. Nork irazi du azkenen Tirreno Adriatikoko etapa? Jakobsenek bai. Gaur eskuz esku. Bueno, Laister Javi Ribero jartzere gurekin izango dugu, baina momentuz hemen aurkezten ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 500 eta 54 du, martxoak 7, arratsaldeak 4 eta 20 minutu, eta hemen esan da bezala 2, ia iru, segituan aurkeztuko dizuegu gure lehenengo kolaboratzailea.
It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. So excuse me for getting, but these things I do. You see, I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really... Labak eta hogeita hementxe naiz irratien bigarren kafean guk maite duten tarteari eman bar diogu hasiera, eta Julen Goikoetxe Arbegozok esan barko digu, zein den bere gaurko maite duta? Ba, nik maite dut ezer esan beharrik ez dagoenean isilik geratzen den jendea. Eta esplikatuko dute, nola baita esateko. Askotan ez dakit, norbaitekin hizketan zaudenean, edo pertsona batek bere egonezinen bat, arazoren bat, edo dena delakoa kontatzen dizunean, askotan dugu joera ez, honi lagundu behar digu, edo gomendio bat eman behar digu, edo aholkuren bat eman behar digu, eta askotan, ez dakit, momentuan bere onerako ari zarelakoan, ba, lagundu baino ez dakit, zalantza gehiago sortu, edo kalte gehiago eragiteko arrisku ere badagoela uste du, ze badaukagu ez, barneratuta gure gizartean, ba, beti zerbait esan behar, edo aholku bat eman behar denaren sentsazio hori, eta askotan, nik uste dut, entzute hutsa nahikoa dela, ez? Pertsona batek zerbait kontatzeko edo zuri zerbait esateko erabaki hartu baldin badu, dela kontatu nahi dizulako, eta akaso trukean ez duelako gomendi horik, soluzio horik, aholkurik edo dena delako horik nahi, eta ez da erraza, baina maite dut hori. Ezer esan beharrik ez dagoenean, ezer ez esaten asmatzen duen jendea, eta entzute hutsarekin laguntzen duen jendea. Oso osnarketa interesgarria iruditu zait. Eta bai, ados nago, baina uste dut nik ere inoiz egingo nuela saiakera etxi hori ez, zerbait erantzun behar, eta zerbait gomendioren bat eman beharrarena, eta baina ados nago, Askotan, ez dakit, kontatzen zerbait esaten dizutenean, sentitzen duzu, ez dakit, behar morala den edo zer den, baina zerbait esanez laguntzen ari zarenaren behar hori edo esan behar hori, eta askotan, otzean egindako analizi, izaten da askotan gerora konturatzen zara, esan diozun horrek akaso lagundu ez, eta are zalantzak gehiago akaso igual sortu dela pertsona horri, eta esatea egitea baino errazagoa da, baina maite dut hori. Eta batez ere hori beste kontu bat ez, sentipen horri zilegitasuna ezkentzea ez, ez zaite triste egon edo, baina animatu garra daukazu, horri buelta eman, hori da, eta berak kontatu dizun horrik berarentzat oso larria izan liteke, edo garrantzitsu izan liteke, eta zu agertzen zara horre, bost segunduko hausnarketatxo batekin soluzioa emango bazenio bezala, eta ez dut uste gauzak horrela direnik baina. Javi Ribero Jarza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aspaldiko. Aspaldiko, hoxe esan. Hori nauteriak errin geratu zaizkigu, batzuk eta bestia kanpora. Hemen kontu mila historia, baina bueno, bertan gea, gozo, pozik, beti bezala eta martxan. Ez da gauza txarra. Zein da zure maite duta? Julen, botadun osnarketakin, Julen maite ideatxoan nekarkin, baina egia da, Julenekin benetan oso ados, egia da askotan arrapalan erantzuteko behar horrek ez diula bate onurek iten. Baina, nire maite duta oso bestelakoak, gaur dakarkiten gaiarekin harremana duena, eta hola botako dut gordin horien maite dut sagardotegik. Baina bereziki sardoteetan gertatzen gauza batengatikan, eta hau da gu gure dastatzen menuko azkeneko mokadun kontatzen histori bat dala, sagardotegi baten ez ezagun bat launik onena bilakatu leke 5 segundutan. Eta benetan maite detoi, ze bilakatu dia gure folklorea, gure kultura, gure historia defenditzeko gotorleku txiki bat, eta lagunak eta anfitrioi lanak iteko toki paregabe. Eta baitare gure babesleku txiki hoi, ez? Da, maite ditu sardoteetan gertatzen den guzti hori. Batez, konfiantzazko giroi, aspaldin sentitzeulako, oso euskorra dala gure ingurun, ez? Inguruan nola dabilki unana gatik horre, eta, sardoti maite ditut. Todas mis canciones por una sola certeza. No quiero que lleves de mí nada que no te marque.
El tiempo dirá si al final nos valió lo dolido. Perderme por lo que yo vi te rejuvenece. Ah, la vida es más compleja de lo que parece. Mejor o peor, cada cual seguirá su camino. Cuánto te quise, quizás seguirás sin saberlo. Lo que... Bani badut maite dut bat, atzo helarazi zigutena. Maite dut bezala beharko bazenute, bialdu zuen etxiontako lankide batek. Eta, bueno, Donibane loitzunen duela egun batzuk erailtzuten irakaslearen hileta izan da, eta bertan bere senarrak azken dantza bat egin nahi izan duarekin, bakarrik emaztea berarekin balu bezala, eta antxe bestein bat lagun, pentsatzen dut dantzakide izan dakoek eta hasi dira, erdi swim giroan edo dantzan hilobiaren ondoan, gorpuaren ondoan, hortxe elizaren atarian, eta egia esan iruditzen zait oso modu ederra, ez dakite lutoari aurre egiteko, eta oso modu respetuzkoan, hasi da senarra bakarrik dantzan, eta gero pixkanaka ingurukoak, ez dakit lagunak, senideak, denetarik egongo da bertan, baina azken dantza bat egin zuten arekin, eta iruditzen zait oso gauza ederra dela, urtetan, ez dakit, pentsatzen du bien arteko garrantzi asko zerbait izan den hori, agur moduan ere erabiltzea, akaso, urrengo gunetan utxuneak ere bestelakoak izango ditu gizon horrek, baina, polita iruditu zait, eta azken dantza horri eskaini nahi diot maite dut, eta bide batez Iker Laurobaren azken dantza bat kantu honi. Egunak aurrera doaz, motel euren bidean, oroitzen zaitut oraindik gauen bakardadea. Alde egin zenuenetik zaitut buruan bueltaka. Asteak igaro arren atzo balitz bezala. Atzo zu, gaur zu eta Eta ez da Iker Lauroba entzuteko, baina Iker Lauroba oholtzan bai izango da eskaini behar dizkizu egun bi sarrera hauetan. Bi sarrera hauen kontzertuan. Zozketa biditu zuen artean egiteko, bat orain egingo dugu eta bestea bostetan, boletinaren osteko tarte horretan. Esti Marquez ostiralean izango da hitzekin jolasean diskoa aurkezten, Lugaritz kulturetxean, Imanol Arzabale aretoan, eta arratsaleko 7:30 izango da kontzertu hori, esan da bezala, berarekin Josu Erbiti, berarekin Iker Lauroba, bajista faltago zaitoren eta Julenek ere ez daki, zer den Javi bajistarekin ez dela inor gogoratzen, segitan esango dizuet, bai, Dana eda bajoarekin, eurekin, Iker gitarrarekin, teklatuetan uste dut dena dabiltzela hortxe tarteka bueltaka, eta aldiz baterian Josu Erbiti. Esango nuke hori dela formatoa, eta kaso sorpresatxoak, gonbidatuak eta bestelakoak ere noski izango dira, Lugaritzen izango den kontzertu berezi hortan. Guk sarrera bi dauzkagu eta zer asmatu behar duzu gure sare sozialetan, eta baita streamingez, bai WhatsApp edo Telegramez guri idatzita 688 725 lau telefonora, zein den kantu honen izena esanez.
eraikitako bioso gara batea, besarkatu taskanazazu gauer dia iristea. Onartu behar izut, momentu baten geratu naizela erdi moztuta enekilako ziur kontazitezken gonbidatu bereziak. Edo ez, baina ikusi dut publikatuta daudela. Beraz, Esti Marquez, Iker Lauroba, Dana Herriaino eta Josu Erbitirekin, laukotearekin batera, Mikel Marquez eta Sara Azurza ere izango dira, ostiralean Imanol Arzabal aretoan. Bizarrera beraz, asmatu zein den kantu hau gure sare sozialetan, edota gure WhatsApp, Telegram, streaming bitartezko mezularitza zerbitzuetan, txalapartaz, seinalekin, nahi duzuen bezala. Eskutiz bidezero, noiz da, zuzketa? Ostiralean. Bada denbora, iritsiko da. Iritsiko da, ezta? Errondia kalea 15, 20.000 tolosa. Bestela, 10 taberna da bidali eta hantxe atitik atera pasako digute. Haizu, Julen, ez dakit, ostiralean akaso kontzertu hortara joan daiteke norbait ardokopa bat hartuta lasai-lasai, akaso bestelako, plan edalerik izango du, baina guk gaur ardoaren inguruan hitz egin behar dugu Javi Ribero Jartzarekin, eta aurreratu dugu ardoaren kulturaren inguruan, jakintzaren inguruan eta posturioaren inguruan, hori ere omen dago, hori ere badago, omen ez dugu zango, hori ere egon badago. Beraz, Javi Ribero Jartzaren, arratsaldeon. Arratsaldeon. Konta iguzu, nondik nora, hariko garen. Ikusiko du zen horabide hartzen duen elkarrizketa honek. Nik apuntatu itut hainbat, kontatu nahi nituzken, bintzat, mai gainen jarri nahi nituzken hainbat aipamen ardoan ingurun. Azkene esan dituzun hiru horiek dia, nire ustez, ardoa kontsumitzearen inguruan gertatzen direnak, ez? Jakintza plazaratzen da, ardoaren kontsumoa kultura bat dakarki bere horretan, eta postureoa, hortxe dago, baina postureoa ez bakarrik ardoakin, postura gastronomian azken aldin ere, oso, lehenengo lerrondaun kontu bada. Baina hau, gaiaren kontua, ez da hori nio eta bikitzetien zertaz itzen ez da, dagoen, goatu nez, aurreko asten ni lehendabizikoz, bezero baten horren inozo, motx sentitu nitzala ardo kontuta zitzetien. Eta son, ostra, sekula pasa ez, eta aitortu behar izan nion, zuk nik baino gehiago dakizu, esan zer nahi duzun, eta esango dizut, ote dudan. Horrelako referentziarik ez, jakin behar da horrelakoetan belarria jetxi, eta onartzen, parean dagoena, zuk baino gehiago izula. Eta gero horren urren gausnarketa, izan zen, baino hau zertzen, bataio batean hor gehiago jakin ardoaren inguruan? Esan duen, ostras, eta horrek pentsaratzen ninduen da, esatero, zenolako iztegi ardoa kontsumitzeko giro sortzen dugun gu geuk, jendeak kanporatuta sentitzeko sekulako arriskoa eguna eta gero ardoaren kultura defenditu nahi badugu, ardoaren kontsumo hori defenditu nahi badugu, nolake alde positiboak o baloren jarriaz, zaila da, ez? Jendea baztertuta sentiaraztea dugu. Eta ni lehendabiziko sentitu nintzen nere etxen, zure esku, eakutsi dazu, eta benetan, zindagizu, nik ikasikotela, zuk eakutsitako horretatikan. Eta, gertatu zitzaidan, hoi gertatuta, zen ez du esatea, gure hausnarketare bada, gure batzutan, agian, gure intentzio gonenakin badare, bezero bat, motz sentiarazteko arriskun erori gaitezkela, ez? Azkenen informazioa eukitze deu, informazioa helarazi nahi dio bezeroai, baina agian bezeroak ez digu ulertzen. Orduan, lehendabiziko aldarrikapena da, goazen, bildu gaitezen onartu dezagun, mundu guztiak ez dakiela ardoaren inguruan, ez dakizkiela hitz eta atributo tekniko hoien izenak ez dakizkiela, eta saia gaitezen gure artean, biok ulertuko garen modu batean, ardoa kontsumitzen eta hitz egiten. Ez, orduan horrelako taninoak eta sentsazioetaz hitzetiago gehiago ematea, azkenen esate, nolako ardoa gustatzen zaizu, da, guk nola saltze deun ardoa. Beti galdetze dugu. Ea gomendiorik nahi ote duen bezeroak, eta hortik aurrea, txuria, beltza, ea preferentzik baote duen. Azkenen gutzako informazioi oso aberasgarrian ez da txoakiri bat irudien ez, zuk gomendatu ziur, kolore bat, beste baino guztu ean gozula. Eta gero, badaude, kolore horren barrun, beste 1000 zapore, gerturatu gaitzatenak, algaituenak, perfil bateko ardoa, edo bestelako fruta, lehorra saiatzekea oso labur jokatzen hitz teknikokin. Da hortik aurrea, behitu, eatezunen, sagarrago araziko izu, honek freskotasuna emango izu, eta holako ezagunak dian hitzak erabiltzen saiatze baino, bakiu ez dala erresa,
eta oso zaila dela ez zait gustatzen esatea. Baina hor dator bigarren errealitatea, zatikan, lotxagatikan. Nik kontuatzen ez jenden horpegitan, ardoa zerbitzatu, eta guztiz ez danen behaiek gustoan gouen ardoi, baina askotan egoera violentoagoa izan daiteke, ardoi edaten bukatza daño. Hortaz, ardoa maien gehatzea, eta nire mezua da, bezeroi benetan, ardo horrek ez baizu enkajatu esaiguzu. Ez da, inungo arazoikan, gero gu ardoi beste modu batea ateatzeko, baina gure helburua da, bilatzea benetan, bezer horrek gustatzen zaion ardo bat, gustoan goduna. Gero, maridajeak eta bestelako kontu batzu dira. Ze hori bada zerbait ez, askotan kortxo usaitzera ematen dizuenean, edo ardoaz kopan zerbait, nor dastatuko du? Eta zuan izan zaitezke zure betiko lagun, kuadriako gualtrapas, bikote, edo danakoarekin ez, eta bueno, a ber, kortxo usainduta, nekez esango dizugu ardo txarra dagoenik, ez palin badago ustelduta edo pikatuta esaten dan hori ez, hor usainak bai jotzen du nahiko errex. Kortxo adierazletako bada, baina kortxotikan defektu bat detektatzea zaila da. Hortako aditu puntu bat izan beharra da, jakintza minimo bat behar da, kortxotikan defektu bat ateatzeko. Orduan guztiak edo gu kortxoak guk usaitze deu. Ez, modu hortan, lehenengo kalitate filtroi saiatzekeak gu pasatzen eta gero batek usaitu nahi badu, gu gidatzen saiatzea bitu, usaitu guzu, egurraren usaia oso garbia dala, oso leuna dala, ez da usai arraroik, batzutan gatzak ote dira, ardo naturalak ez dialako filtratzen eta ez dialako estabilizatzen. Eta orduan, gatz poso moduko bat egotea, hau zikina hau ez da ona, ez kontrakoa, hau adierazle positiboa da. Hor gertatzean, inok esatezun bezala ez, kopa nola astindu, ezkotan sentitze du kamareroan presioi, ardoi analizatzeko minutu baten orduan guztiak edeu, mai guztiai emateio probatzeko. 10 lagun baldi maie, botila eustuko dugu, baina broma hortan erori gabe ez, 4 pertsona aldi maie, pixka bakoitze gota, eta danak ados gaude, ardoa hona daula, ez zeula gustatzen, da normalen nola ike dugu jokatzen honek, jasete, atea azatzu ardoa, lasa ikusten godu, eta jak, hautsi dugu barrera hoi da garrantzitsua. Ardo horren hizkuntzan barrera hoiek haustea. Beraz, batetik igual beldur hori galdu ez, nor dastatuko du biok mesedez? Hoi da, adibidez. Biok, gutxi, ez dugu ezer galtzen, kasuen 89an ardo botila hori beraiek edango du, ez talako gaur egun oso zaila ardo batek defektu bat izan daiteke. Oso zaila esatea, ez zait gustatzen hitzein duen horrengatikan, kasu hortan, saiatu behar deuna, ikuste du hasieran ez dula ardoi gozatzen, ardoi gozarazi dezaten batartean beste kopatxoren bat sartu, detaile bat euki bezer horrekin, gu saiatzea modu hortan jokatzen ez, ardoa izan dadin esperientzia positibo bat. Hortako horrega, bertako erreferentzita mugatze saiatzea, eta badaude olako hainbat estrategia. Eta gero, ekarri ditut beste posturioakin, o posturio horrekin lotu daitezken beste hainbat gauza ez, azkenen informazio oso orokor bate ematearren, ardoak ez dauka koloreik berez, matxak ez du koloreik ematen. Matx guztik emango diue ardo zuria. Baina ardo zuri guztik ez die matx zurikin iken, alegia. Matxa, ardoan kolore beltza lortzen da matx horrek dakan azal koloren gatik, baina matxa barrun ez da kolore hortakoa, baizik denak izango dietxurik. Olako datu batzuk badaude, oso interesgarri dianak ulertzeko zatikan batzu dakaten izen bat, klasifikazio bat eta bestea. Eta hor dijo, 3. aipamen aldarrikapena. Ardo klasifikatzeko modua, ardo zale aditunake ez ditut danak ezagutuko eta ez du jakingo sekula nola klasifikatzen dena. Ze egunero daude aldaketak, denominazio berrik, izendapen berrik eta olako historik. Hortaz, saia gaitezen esatea ardo hau hemendikan dator eta alako izendapenan barrun alako baldintzak betetzen ditu, baina gu saiatzegea horrei buelta txiki bat ematen. Ardotan aditu dianak esati, hoi ez da zuzena. Zuen edo existitzen, legean arabera, beste modu batea komunikatu daiteke, baina komunikatzea zaigea. Orduan, ardoan komunikazio buelta eman nahi badio, gu gure produktukin itxedun bezala, guk ez da esaten, gure tomatea ez dakit Euskolabel, ez da inungo baserri zertifikatuko, ez esate du, alako herritakoa da, pertsona honek ekoitzia, alako baserritan, punto. Horrez gainez, hau, zigilu ekologikoa daka, gainontzen dator. Baina, saiatu nahiko genuke horrei buelta txiki bat ematen, herria izendatzen, ez bakarrikan ingurua, ezik eta herria izena ekoizlek berdin jokatzen, janakin itxedun bezala. Eta gero, badaude kuriosia batzuk, adibidez, topaikia nundikan jaiotzen baldak izuezuek.
Nik beti entzun izan du leyenda bat, baina ez da egia dan, dela konfiantza bermatzeko modu bat, ez? Eta konfiantza bermatzeko kontu horren lehendabiziko irakurketa zein da? Ea pozoirik bazegoen Ea kopan. pozoirik ote zegoen. Beraz topa egin bartzen oso ondo. Baina topa egin ardoak bartzen... batiri bestera pasa bartzun. Hoixe bea. Hoi da gakoa. Topa ikiekoan, ardo batak, bestea bakin nastu beharra zeukean, jakiteko, etzola pozoituta, edo pozoituta honezkeo, bat baino gehiago hilko zalakoan. Así que... Eman egin bartzitzaion kolpea. Eman egin bartzitzaion ondo, gaur egungo kopakin zail xamar dakau, eta bakizue gutxi xamar betetze duelako pare, topa oso fuertein dare bi ardok nasteko, baina egia hortikan jaiotzela. Geo, kontatuko izu edola kuriosia bezala, bakizue ardoakin behin kapen kontuk eta, existitzeiala guri behin gertatu zitzaiguna bezoratik, ondikan sekulez eta aztuko, eta ni uste bertan lan den danak ez deula aztuko. Bezeroatek eskatu zigunala, botila txukun xamar bate irikitzekoa, iriki genion, dastatzeko eman genion, eta bera dastatu ordez lurrea botatzen. Ikien da, arek hartu lurrea botatzen da esan, behin katu du lurra, atea zazu ardoa. Biatu ikan horpegi batekin, esan, ardoa eta genien, juginen da, ez du bezeu lertu. Lur guztia zeprezin duta, antxe gatu zan lurra, esaten dut, ze pasada. Eta, ala segiatu ginen. Gero enteatu ginen, garai baten ez daki nungo zeatan otxura zala egun hortan, modu hortan behinkatzea lurra eta beste zen, Jesus, haure etorri zeutaka, taberna txikia da, ez hau zezue. Imaginatu, ardoko pa lurrea bota, taberna erdia blai. Eta inori galtza edo gona zikindu etzionean nahikoa? Bai, nik esaten, nik galtza biatzen nionari, da paeta zikindu zituen, galtzak ez, baina paeta ziprestintxez bete zitzaigun, garbitu genuen, antxe, gatu zen anekdota bezala, eta geho kontuatu ginen zadikan, jendea ere aldarri txiki bat, eskakizun txiki bat, saiatu olako gauzak etxen iken da. Ez beste baten. Edo terraza baten, igual, ez? Espaloia pixka tardoz bustitzeak ez diola inungo kalterik egingo, baina. Eta hori ere bada, ez? Zuzure etxean egintzazun eduzuna, baina besteren etxera joan da, zer dakizu etxe horretan lurra bedinkatu nahi ote duten edo zuten edo duten bedinkatu. Xampankrazio txiki bauke guzen, nek ikusiko zuen xampankrazioan goranda esan zuen. Hau da lekua. Beraz, gauza batzuk labur biltzen joateagatik. Bat, naturaltasuna. Espalin badakizu, esan. Espalin badaukazu garbi ardori gustatuko zaizun ere, akaso adirazi zerbitzariari. Ez zait gustatzen. Gu esate, gu saltzekigun ardok dia, guri edateko gustatzen zezkiun ardok. Bezeroak berdina egin dezala. Hor badago, ez? Komunikazio behar bat, eta beraz Javi, zuenean behintzan, norrek izu barkatu, nik uste hori ere kontu bat badala, ez? Humiltasun hori, igual konfunditu naiz, ez? Eskatu dizut ardo bat, baina ez zait gustatzen ari edo okerra aukeratu dut. Da, gu askotan eskaintze deu, botila bat eskatze duen garaien adibidez, inungo momentu ikuste datzue, ez dezuela ardonekin jarraitu nahi, esan, eta botila zaldatuko deu, eta gu botila horrei emango irtera, eta botila erdia kobratuko izeu, edo kopaka kalkulatuko, baina emango dio irten bidatego era honi. Ez da ia izan, ez zazue sufritu. Hoi da. Ardo bat, erabat kontrako gustotik balin badaukazu, erabat eroso sentierazten bazaitu, horrek afari izorra diezazuk, eta hori ez da helburu, ez? Eta gero dago, azkeneko kontu bat baina enukena plaza, gaur egun ardon estilok, ardo motak horren anitzak eta horren zabalak dia inguru berdin baten, inguru bera baten, eta ez gaitezen erori, txakolina beti da txakolina, Arabara Rioxa beti da Arabara Rioxa, gaur egun txakolinak daude Frantziko ardo txurin antzadakatenak, Andaluziako ardo baten itxura auki dezaketenak, eta txakolina dianak, baina txakoli guztik ez diagoen dala 10 urteko txakolin zorrotz eta apardun puntu horrekin, txinparta horrekin. Orduan, ez gaitezen erori olako klasifikazio, olako sailkapen... Azidotasunare ikaragarri galdu dute orokorrean, orduan denak oso azidoak ziren. Horren anitzak dia ardo mota guztik, eta horren estilo ezberdin daude, horren, ez erortzeko hortan, ez, txakolina ez, geho gu probatzeko mateio esangai txakolina ala, eta asko flipatu, hau txakolina alda. Eta gustatzen zait, hala, eta derrepente behaien, gustoitan, tik bat ikio, eta txakolinak gustatzen zait. Ean det txakolina, lehen da biziko, olako zeak gertatzei asko. Oso txakoli komplexua daude, gaur egun, gozoagoak, eta... Gure burua sailkatu, hau gustatzen zait, hau etzait gustatzen baizik, eta uzi ezaiogun hartotaz, momentu hortan, aditu omen dan horrei, gomendioa eman dezan.
Gero kolorearekin adiaz Javi ere badaude muga akaso zurrunegi batzuk, ez? Adibidez, txuria eta beltza beltz. Baina horra badaude begiak itxita egiten diren probak, begiak eta sudurrak itxita egiten direnak, eta hor ardoak hasten dira danak ardo izaten. Ardo eta puntu. Are gehiago esango dizut, olako dastaketa profesionaletan, txapelketatan, normalen izena ematen duen jendeak, antolakuntzari sinarazte dio papel bat notaritza edo abokatu baten aurren, nun ez dian engainatuak izango. Baiek ez dielako be buruaz fido. Claro. Pentsa, dastamena zen olako indarra izan dezaken, eta burmuinen ze irudi edo ze ardo irudikatu dezakegun dastamenan bitartez. Alegia, zuk esatezuna, badaude ardo txuri batzuk guk esateuna beltz baten papera jokatu dezaketenak, eta ardo beltzak txuri baten papera jokatu dezaketenak. Hortaz, ez gaitezen koloreen sailkapen hortan erori. Pixu asko du egurrak? Bai. Txuria egurretik pasaba da, edo ez Oia da? beste familia bat, eta beste zapore bat gehitzen zaio, ardoari gehitzen dio, kontserbaziorako alako almen bat sortzen zaio ardoari, non, taninoak eta horrelakoak gehitzen zaizkion, potentziatzen indartzen zaizkion, eta horrek emate dio, almen bat ardo horrei denboran gehiago irauteko. Ez, besteak beste, baina baita ere zaporea. Gaur egun joera zein da, ardoari egur zapore suabeagoa, xumeagoa ematea, ardoak frutatikan gehiago izan dezan. Baina garai bateko, Duero Ribera edo Arabara Rioxan eduki dezakun irudio izan daiteke egur potentzioi, probatu eta, ostras, egurra, bai, hau da, Errioxa, ez? Gaur egun joera kontrakoa. Ardoak koloraletik arinagoak ere, gorputzaldetik, ez? Hor gako izatea normalen, matxak azalekin zenbat denbora pasatzen duen mazerazio prozesu hortan, lehen esaten una, ez? Azkenen lehen da biziko mosto hori beti da txuria, txuri kolorea, arroxa kolore izan dezake matxbeltzan garaian, baino gero, azalekin uztean denbora hortan, kolore gehiago edo gutxigo hartuko du mostorrek, eta modu hortan jokatuko du, zaporea modu bateko edo besteko izango dena. Hemen ari gara, Javier Bero Jartxarekin ardoaren kulturaren, posturoaren eta bestelakoen inguruan gora eta bera. Lehen aipatu duzu dagoeneko, gaur egun ez direla ardoak, akatsarekin edo ardoak izorratutakoak edo gaizki daudenak hainbeste gertatzen zailagoa dela, ez? Teknologia gehiago dago. Akaso entzulari bai izan behar diogu, Javi, oso ardo zaharrekin hasten balin badira, hor kontu asko eki behar dela, normalean gure buruan ohituegi ez dauzkagun zaporetara eramango gaituztelako, eta batzutan ardo hori ez dago gaizki, baina zaharra da, eta igual zapore hori itzaigu gustatzen, ez? Hori asko pasatzea normalen oxidazio bat daun garaien, eske honek jerezan usaia dauke, o brandi baten tankera dauke. Hombre, ulertu behar dugu, ardoak denbora horretan ze evoluzio izan duen kontrolatzea ez dala erresa, estimazio txiki bat indezakegu, baina momentu hortan, bai normalen estimatzala ardozale profesional bat, ez, ardoa irikiko duna, usainduko duna, filtro txiki bat pasako duna, eta esango duna, ardoa zuzen dago, edo ez dago zuzen. Edo bizik dago, edo ez dago bizik. Askotan, nahi terminologioik gustatzen zait, ardoa bizi mantentzea, edo erabat hila egotea, ez? Erabat itzalia eta ezer transmititzen ez dula. Guk eukitugu, baditugu botila batzuk, 89. urteko adibidez, 5 erabat itzalitatea zezkiu, eta beste 3 bizi, fruta hondikan. Zoragarri. Ni baino edade zarrogo dian ardok eta hondikan bizi dena, eta guk ejatze gean, nekaute eristea, laordenek iran baldin badu, guk ez du irango, ez? Bai, hondikan hor daude, kontu ibili behar da horrekin. Bada hor, zu iriniko ere ulertzen, ni baino ulertzen duzu, bada hor, adin mugaren bat, esan edut, ardoak uneren batetik aurrea, komatxoen artean arrisku gehiago badu, belen esan duguna pikatuta egoteko, edo propiedadeak galtzen joateko. Faktore batzuk albideratuko duenak ardo horreko betu iraundezan, edo ez adibidez ardo txuriek behar dute, nola, azibeza, behar duek graduazio konkretu bat, pH konkretu bat, ez, denboran gehiago irauteko, horrek laguntzen du, match motake asko afektatzea, azkenen batazkan, kontserbante natural hoien gatikan, ez, eta gero egurrak izateak normalen laguntze horretikan, ardo txuri konkretu batzuk eurretik pasatakok iraundezakete, 60-70 urte. Nik esango dizuet, nik probatueten ardo ikzarrena, 1956 urteko ardo txuri bazala, Errioxakoa. Ze urtekoa, Javi, barkatu? 1956. Wow. Eta neharren genuen. Jarri zuen, nola txiki-txikie, eta onginan kopakin ordu bete bueltaka, eta esaten ez deu sinisten zein dardakan ardo negoen dikan. Eta izan zen, benetan, pasada bat. Orain 67 urteko ardo bat. Pentsa, botila eta zuen esan, hauen barraldeu.
Ean, hau guri eman aldi dute. Esan nun, hau bakarrikan, bi botila, berroi launentzat. Eta gero, hor, Javi, badira kontu gehiago, esaterako aipatu guna, ez zaharra bada ardoa, eta batzutan gerta daiteke ardoak kortxo zapore izatea, akortxatua dagoen ardo bat edo, esaten zai horri ez. Hor ere jakin behar da desberdintzen, ez? Baina ardoa bestela ondo aldago, ez dago, kortxo zaporea badu da kortxoak ez duela ondo zahartu eta ez dagoela erabat ondo. Motioa baino, netzak hor, izan daiteke defekto bat detektatzeko, igual, defektoik errexena, ez? Kortxoak oso usai berezkoa duelako eta oso errexea dalako kortxo bat usaindu eta ardo hortan bertan kopa usaindu eta esatea, hemen bada zerbait, egon behar ez lukena. Eta kasu hortan ez izan beldurrik esateko ardo honek kortxoa auke, ez? Nik batei entzun nion, hoxe kortxoa nola nahi, botile etxi bestela. Bueno, bai, baino ardoa ez da ondo, aldatu idak, favorez, ez? Baina bai, egia da, lotxa galdu, ardo horrek kortxo aldin bauke, kortxo usaia baldin badu kopatikan ateatzean aroma horrek, ez dago zuzen, ez da ardo horretan nahi deun usaietako bat. Eta usai horrek ingo diolako kontra oso ondia, berez ardo horretan nahi diteun, alako zapore hoiei, ez? Asko tapatzen du, kortxoa oso invasiboa baita. Beraz, kortxo traza balin badu, akaso ardorrek ez du balio. Bai, eta eskatu, ardoa saldu dizuen pertsona horrek usainduko du, eta formazio pixkat baldin bauke bintzat, setxun igerriko dio horreke bai. Wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home anytime she goes away. And I know. Nik hemen jarrainezake galderak egiten Javiri, ez dakit, zuk baduzu zer kontatu nahi diguzun garbi edo jarraituko dugu galdetzen? Nik galdera bat inberni zuen, Ados? zuek ze ardoa bat zuek gustoa. Gustoa, zuek bakarrik ongoazin eta azken ardo batean beharko bat zenute, ze ardoa eskatuko zenuke? Sagardoare barne, ze edari eskatuko zenuke? Nik baditut ardo batzuk bizitzan momentu batzutan eta bizitzan dituzulako ja oso txertatuta barruan, ez? Eta batzuk exotiku xamarrak ere bai. Adiez, Txile eta Argentinako Cabernet Sauvignon, Merlot, nasketa horiek eta asko gustatu izan zaizkit eta eramaten naute ez bidai haietara. Baina ez hemen, eta uste dut, orain txesaten ari ezela, Julen, zurekin joan nintzala, Remellurira. Bai. Hore, baina, igual, 15 urte pasaia. Edo gehiago, bai. Adiez, Remelluri izan dardo bat, bodegara egindako bisitaietatik eta ondorenean dutenean, badagoela ez oso ardo, nuke esango Remelluri denek Errioxako ardo klasiko bat, bai oso ezaguna, baina ez ardo gintza klasikoaren baitan, ez dakit nola esan, baina, adiez, ardo hori, buruan txertatuta dokadana. Aukeatu zulako ardo baina ez dezu imaginatzen zenbat jendek erantzungo luken Remellurit. Ez da Remelluriri propaganda ikiarrene, baizik eta bilakatua Errioxako Coca-Colan estiloko zoriontasun momentu horrekin lotze den ardoi. Baliteke, bodegan bertan ere bizi duzun esperientziak horrera egin izatea. Noski, iritsi nahi nun gauza, askotan ardoan kontsumoi lotze deula zoriontasun momentu berezi batei. Ez, nire kasun, nik bakate apardun bat burun, gaur egun ez da agian gustoen eango nuken ardoa, baino bai ardoian eta gehien transmititzeiten ardoa izango ala ez, txakolina apardun bada, horrutzikoet, baino azkenen ardo horren kontsumo eta ardoaren esentzia askotan inguruko guzti horretan dago. Ez? Orduan, garrantzi eman ez bakarrikan ardoaren kalitate horri baizik eta zeinekin eta norekin elkar banatzen duen botila hori. Horre daukelako benetan zentzua. Ardo hon bat, nik atxai entzunion esaten pentsa, eta atxa ere ez da ardo zalegia, esantzun, ardo bat ona dago, bin artean botila bat jiste baldin badeu. Txak, horrutzik nahiko nuke. Nik nire kasuan, otordu batean edo gustuen, esango izu, ardo beltza daten dut, gustuan. Eta ardo beltzen artean ere, garbi esango dizuet, kriantza bat nahiago dudala, reserva bat edan baino. Niri reserva ardoak gogorrak, ez dakit nola esan, eta kriantza bat askoz gustora bat edut, eta agian ez dakit, kuadrilla edo laungiroko tordu batean, kriantza botila batekin, ni zorion txuriz. Gutxura,
hola, laun arten ardoa eatea ogeatzea aldi magea, gioz eta fruta gehiago, alegia, ardo harinak, ia egurrik gabe. Hori izan behar nun, baina hori aldatu da, nire bizitzan bintzat. Nik lehen egurra. Bai, estimazolako ardo ona zan egurduna, ez, patu beharreko ardoa. Eta horregatik kriantzaren beharra ere ez, azkenen kriantzak esan nahi du, kupelean kriatu edo ezi dela horti dator kriantza, ez? Kriantza etiketa herri osan esan nahi du gutxienez 12 hilabetez ondu dala egurretan. Gaur egun aritza erabiltzen da, aritza ardo bat esan nahi du egurretik pasana, baino ez da nahi iritsi 12 hilabete hoita, ez? Orduan, aritza ardo bat izan dezake etiketan, urteko ardo baten etiketa berdina, selkapen berdina, baina egurra izan. Orduan, horre kontuz, eske ardok emate hitzeteko la ostra, baina egia da. Bai. Edan eskero gainaz, ja. Bigarren kafeik ez da, bigarren ardoa. Baina egia da, kontu bili behar dela horrekin, eta uixi azkenen guztoko kean, da gu guztu bat edo, errexiat edo ardoa, eta hau eskoten izatea, ardo harina, frutaduna, gozoantzea, era bat, asko aldatu hori. Nik beste gai bat aterako dut, adiez, apardun txuria, baina apardun gorrixka hori ere arazorik gabe, ez dakit, txampaina, kaba modura ezagutzen duguna, gaur egun, ez dakit, kaba denominazioa izendapen ere hainbeste aldatu da, ja kabak ez direla lehen kabak zirenak. Kaba Espainia guztin ekoitzi daiteken ardo bat da, denominazioak herrialde guztia hartzen duelako. Baina pentsa, San Sadurnida noian egindako apardun asko daude gaur egun kaba ez direnak. Claro, izendapenetik aterata eta kaba denominazio horren baitan, upategi txiki askok sentitzen zuela behien ardoa ezberdintasuna zeuzkela bakarrak ziala eta denominazio horren barrun balorea galtze zutela zerbait orokorrago familia orokor baten sartzezean momentutikan, ez? Da horretikan, burrukatu zian olako izendapen txiki pila bat eta horretik esaten un kontu ibili behar deula gaur egunetik egunea izendapen gehiago sortzen dialako, bakoitza bere berezitasun gutxi hoiekin. Hemene, apardunak existitze dira, txakolinakin iteianak, ez dia kabak, ez dia txampainak, dia txakolin apardunak. Kaba baten, tankerakok, txampain baten, tankerakok. Obek, okerro, danetik ongoa gehiago guztaz ezkiunak, gutxi guztaz ezkiunak. Baina, estilon eta elaborazioan, berdinak. Segituan egin behar du salto azken orduaren bila eta Jabirekin azken gai bat itzein nahi dunik, ze murgildu nau, berak ardoen inguruko beste mundutxo batean eta gainera enkargo batzuk egin behar dizkit. Baina hor pixkate azaltzaldera, Jabi, aipatu dugu ez, kabaren kasuan aldatu dela, baina baditugu buruan oso txertatuta ez, Frantzian txampaina da. Bueno, Frantzian txampaina da, Frantzian apardun asko daude txampaina ez direnak. Txampaina eskualde bada, baina hortik kanpo akaso kalitate prezio asko zobean ere lorditzak egun apardun asko daudela, ez? Aztaki bat, gu tabernerik ienun garaien, esaten unju ez dakau tiketa txampain bat saltzeko, baina apardun frantses bat nahiko, eta horrik hasi genuen erosten txampainan denominaziotikan azkenen txampaina, lerro bat irudikatu, txampainan ingurun, eta hortikan kilometro batea zeon upategi batetikan ekartzen un ardoa. Claro, klima berdina, lurra berdina, denominazioa ezberdina, eta prezioa lau aldiz merkegua. Ardoa, brutala, osona. Eta horre hosienu adiez, kremant de Borgoña. Kremant bat esan nahi du aparduna, eta gu, Borgoñako apardun bat ekartze genuen. Claro, Borgoñake badu bere izena. Baina zer ikusik ez. Aparduna elaboratzeko garaien, baita ere matxbeltzakin indako apardun zuri bat, hor baude beste selkapen batzuk, eta zer ikusik ez. Eta hor azkeneko gai bat, eno esatean meloi bat irikita utziko beste bateako, ardoaren prezioa eta ardoaren kalitatea ez da beti, ez da hiruko erregela bat. Segi, barkatu, Javi, eskari nintzen, hori da, esan bartzenuna. Hoi nahi nun bota, ez da beti harreman duta, ez da harreman zuzen bat beti. Eta oso lotuta dago zuen gustuarekin. Era bat. Eta kontatuko dut, igandean, pasaizaian, anekdota bat. Jatetxe batean nengoen, eta ardokarta ikusten pentsatunen, amaren bat hartu nahi dut. Nuen gauzatxo bat ospatu nahia, eta amaren botilla bat eskatuko dut barkatu. Nik amaren ardoa zagutunen, ama tabernan, Jabiren eskutik. Eta etorri zen zerbitzaria, eta esan zidan, baina zein nahi zu, amaren normala, edo badago beste bat, ez da inolaztan, bai. Eta, zalantzan jarri nindun, ze berezia da, eta igual, oso goxoa da, eta bueno, probatu ingo dugu, egia esan bizitzare probatzeko dago, aterazun ardoa, esan, ardoa gondo dago, baina nik nahi nuen amarena, pixka bat merkegoa gainera bazena, baina, prezioan ez zegoen alako gehiago gustatzen zait. Hobea zein da? Ez dakit, baina garestiagoa bazan zerbitzatu zidana, eta nik nahiago nuen bestea.
hoi gertatzei, horretikan mugatzen ikasi behar deu, gehiago gustatzen zait, ez zait horren beste gustatzen horta. Eta gero ikasi behar deu, batek balore bat izango dula, ordaintzeko prestengo geana, batzutan ez, batzutan ulertuko dut, bestetan ez. Baina ardoan mundua gu geu sortu duguna, baino askozaze sinplegoa zerbait da. Gozamena mugatu leikena. I'm gonna take it with me when I go far, far away. The train whistle blows. Ez da egin musika bardoko bat hartzeko modukoa da, baina neguan eta etxean goxo goteko, ez? Wherever you've been, waving goodbye. At the end of the day, you're up. Eta bagoaz, poliki gure estudio zentralera azken ordukoaren bila, bertan dugu Egoi Belategi lankide. Egoi, arratsaldeon. Baita zuei ere, azken ordukoa lan arloari tirakakoa, bi lan istripu izan ditugulako azken orduetan Euskal Herrian 52 urteko langile bat larri eraman dute ospitalera, Noain Eskirotz tren geltokian maniobrak egiten ari zen trenak hanka harrapatuta. Bestalde, Altsasuko Suntsundegi autobus enpresan beste langile bat zauritu dela, jakin dugu gaur goizean. Lan arloari tiraka, badakizue, gaurko eguna, borrokarako eguna zutela Ipar Euskal Herrian bezala baita Frantziar estatu osoan ere, eta zentzorretan esatea milaka lagun atera direla kalera gaur, Baionan, Frantziar estatu osoan erretreten erreformaren aurkako grebaren arira. 23.000 lagun elkartu dira, intersindikalak eskainitako bilanaren arabera, garraio publikoan eta hezkuntzan eragin handia izan du lanuzeak bereziki. Protestak jarraipena izango du datozen egunetan eta baita datozen orduetan ere arratsaldeko 6etan aterako delako mobilizazio berri bat kasu honetan Baxe Nafarroan izango da Donapaleon. Baionako manifestazio horretara bueltatuz, barkatu, esango dugu, labeko argitxu dufok, borroka gogortzaren alde egin duela. Doinuz altxatu behar dugula, jatekotan, eta beraz gaur ez da abiatze bat, zeren are beste egun mobilizazioak izan dira, baina badakigu are indar bat gehiago erakutsi behar dugula, eta hori zergaitik, zeren azken finean ez dira entzunak, eta guk gure aldarrikapena ez da aldatu. Erretreta, erreforma hori bertan behera utzi behar du Macronek. Eta hori egin arte mobilizatuak egonen gira, eta beraz, bai gaur eta ondoko egunetan noski. Nazioartean azken aipamentxoa, badakigulako azken hilotan eko bero dagola giroa nazioartean, eta badirudi azken orduetan, gradu bat gora egin duela temperatura horrek. Txinak ukatu egin duelako Errusiari armak saldu izana, eta Moskurekin duen harreman estua beste herrialdeentzat mehatxu ez dela ziurtatu du Ameriketako estatu batuen aurka gogor egitearekin batera. Txingan, atzerri ministro berriak estatu batuei leporatu die krisiak auspotzea Txina ahultzeko helburuz. Hedabideen aurrean egin duen lehen agerraldi ofizialean Errusiarekiko harremanak defendatu ditu Txingan atzerri ministro berriak munduaren multipolarizazioa sustatzen dutelako eta elkarrekiko konfiantza estrategikoan eta auzotasun onean oinarritzen direlako. Aldiz eta Taiwani erreferentzi ginez estatu batuei leporatu die bere barne arazoetan esku hartzea. Eta honako galdera hauek bota ditu atzerri ministroak. Zergatik Ameriketako estatu batuek ez dute errespetatzen Txinaren subiranotasuna Taiwanen gauzian eta Ukrainaren subiranotasuna errespetatzen duela erakusteko eskatzen dio Txinari. Eta horrekin batera zergatik bidaltzen dituen armak Taiwanera estatu batuek eta Errusiari armak ez bidaltzeko eskatzen dio Txinari, horixe bera galetu du Txinako atzerri ministro berriak. Agur esan baino lehen, beti bezala badakizue informazio praktikoari begiratu behar diogula eta zentzorretan esatea istripua izan dela Nazional 638 errepidean Hondarribian bertan itxita. Une honetan errepidetan bi norantzetan, beraz, arretaz gidatu mesedez. Hauxe dena momentuz, informazio gehiago 6tatik aurrera eta oraintxe bertan konexioa bueltatzen diogu bigarren kafeari. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi esandako azken orduaren jarraipena, arratsaleko 6etan izango da bigarren kafearen ostean, informazioaren arira. Gu aurrera goaz eta segituan Javi Ribero jartzera agurtu egingo dugu, baina azken galdera badokagu berarentzat. Ohikoa bihurtu da gau bat elkarrekin pasa. Mezu bat bidaltzea Gorkak esan du, ostras, Egoi Belategi, ze guapo, en un espero. Haupa Javi Ribero, máquina.
Hoxe, Javi, haupai. Eta nik galdetu behar nizuna. Duela aste batzuk, pare bat, oparitu zenian ardo botia, hau ardo berezia da, ardo naturala da, filtratu gabekoa, eta seko maite minutan nago ardu horrekin, ama tabernan izan nintzen, esango nuke Madrien saria jaso eta biharamunean, eta esan nina izue, ardo, baduzu eta antxe bazuten, eta berriz ere gozatu nuen, eta lehenko batean esan izu, Javi, ardo honen inguruan, esplikatu behar diaztu, eta nondik lor dezakedan, eta zer du ardo horrek, zer da ardo natural deritzon hori? Zer ez dauka, ez? Zer ez du ardo horrek, ez? Ardo naturalan familia oso anitza da. Azkenean ardoa berez, izan dezake alako kontserbante txiki bat, sulfitoak, agian, gehiago ezagunagoa da nitza, ezaguna da kontserbante txiki bat, tamaina txikin gehitze zaiona ardoari, denboran iraundezan, izorratu gabe. Baina gaur egun, ikasi da matxa beste modu batea dominatzen lurretik hasita, non matxo horrek eman diezaguken kontserbatzeko almen hori, edo botillari eman aldion, kontserbatzeko almena. Horrek zesan nahi du, botilla batzutan topatu dezakegula gaur egun matxa eta punto. Alegia, matx zukua eta beste zerrez. Alegia, ardo natural bat. Eta naturala... Hemen, Mati, nabardura bat, ardorrek alkohola izango du, fermentatu delako. Hoi da, ardorren prozesua berdina izango da, sulfitoiek gehitu gabe, eta batzutan, erabaki izaten da, ardo horrek izan dezan, denboran irauteko gaitasuna handiago bat, azalen parte bat, edo filtratu gabeko prozesoi gehitzea. Ez, azkenen dela, ardoak eukiko ditu komponente organiko gehixio, neurri baten edo besten, ardoa denboran gehiago kontserbatuko dituenak. Baina ardo natural bat, laburtzearen, sulfitorik gabeko ardo bat izan izatekera. Normalen, beti beti ekologiko, batzuk biodinamoekok bai, baina normalen, ekologikok eta sulfitorik gabeko. Hemen Julen marka da, ezaugarri nagusia da ardo horrek matx zaporea dula. Eta norbaite pentsa dezake, broma badela, baina ez da. Ardoek lehen aipatu ditugun ezaugarri horiek guztiak, egurra izan, zenbatetan esan digute kata batean ez, honek erregaliz arrastuak ditu, edo honi salinidade puntu bat, gatza puntu bat hartu behar diozue, edo honek kanela arrastuak ditu, edo ez dakit, zer? Hartu behar diozue, hori da, niri buruan bun egiten didan. Askoa joten zara, hori zapore hartu behar diozue. Edo ez. Kontatuko banizuen, zesta baide izan nitxun nik irakaslekin, bain esan nionen batei, nahi ardo horrek urte azpiko zaporeak guarazte ziala, nola urte azpikoa, zuri ezkurra nahi urte azpikoa. Balio garri bilak ez da. Azken horretik, oso subjetioan kontua da, baina ardo naturalake kontu bibili behar deuze, ardo naturalen munduare oso zabala da, ardo natural batzuk arrotzago, edo radikalago jokatzeue, eta batzutan topatu ditzakegu zaporek, nahiz eta zuzenak izan arrotz ingo zezkionak gabon, eta beste batzuk, dominatzeue asko ardorren teknika, eta oso ardo gozagarrik ititue, adibidez, eantzen noi bezalakoa, netzako, beste nivel baten jokatzen jende batek itxeun ardo dala. Hala ere, Javi, esan behar da, ondoen egindako edo zainduen dauden ardo natural horiek ere, eta zapore ezberdina dutela. Buruan behar dela zabal malgutasun puntu bat, ez? Badue zerbait oso divertigarrik izaiten anei, ardo horrek estabilizanteik ez daukenez, kontserbante hori ez daukenez, ardo kopa bakoitzeko oksidazio ezberdin bat gertatzen da kopa horren baitan. Eta ardo kopa horretako trago bakoitza ere desberdina dela. Zapore bera baten barrun, matiz ezberdinak asko zeio nabarmentzen. Ez da radikalki aldatuko, baina? Hoi da. Divertigarri hori ardo naturalak. Oso divertigarrik. Baina guk aurrera egin behar dugu, eta oso gustora gara, Javi Ribero jartzarekin ardoaren inguruan aritzen, noraite pentsatuko dut, tira, hauek egin dute, ardoari buruz zerbait dakitenaren planta, Julen eta Inigoren atik diot, zu eta negatik. Baina tira, Javik zertxo bai gehiago badaki, eta bintzate urbildu gara, gauzatxo batzuk ezagutzera, eta jatetxe batean ere ardoarekin ze jarrera izan ditzakegun, edo ulertzera. Ez bota lurrera, lurra bedinkatzeko, baina ardoa gustatzen ez pasaizue, akaso, itzein ezakezue, haizue, hau. Gaurkutik lezio bat atera dut. Ez egin flipatuarena. Amen. Gu hor, zu hor, eta gu hemen, ze guk aurrera jarraitu behar dugu bigarren kafean eta zu bazuaz. Javi Ribero jartza, eskerrik asko, eta laizter arte. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu pila-pila. Irratitik mundura, xatoken moura. 15 igande iluntzeko 9:00. Xatoken moura, naiz irratian. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakina izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Beltzak utzi argia dator. Galduta errari ziren luzaro. Gurari dena izea nigana ekarri. Hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen topaketa da IGA eta bere helburu nagusiak hizkuntza gutxituen biziberritzea eta nazioarteko komunitate ezberdinen arteko sarelana dira. Hartara, hainbat hiztun komunitateetako kideek hizkuntzen biziberritze prozesuetan zein hizkuntza aktivismoaren alorrean formatzeko aukera izango dute, baita haien errealitatea partekatzeko, zein besteena ezagutzeko ere. Gasteizko udaleko gazteria eta euskara zerbitziok antolatutako 5 eguneko jardunaldia Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroen prestakuntza programaren baitakoa da. Hala, parte hartzaileek goizeko saioetan hitzaldi edo mahai inguruak izango dituzte. Bazkalostean, hiztun gazteen arteko elkarlana eta ekintzailetasuna sustatzera bideratutako lantegiak dinamizatuko dira. Arratsaldero, hartu emana eta elkar ezagutza esparru informalago batean lagun arteko aisialdi ekintza ezberdinak programatuko dira. Kontzertuak, proiekzioak, irteera kulturalak eta bar. Uztailaren 17-tik 21 egingo da IGA topaketa, baina atzo egin zuten aurkezpena eta izena emateko epea ere zabaldu denez, IGA topaketako lantaldeko kide diren Beñat Garaio eta Miren Uriarte gonbidatu ditugu bigarren kafera, ekimenaren nondik norakoak hobeto ezagutzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, atzo aurkezpena eginda, IGA topaketaren 4. ekitaldia martxan dela esan genezake? Bai, azkenengo hilabeteetan egon gara prestatzen, sukalde lan asko daukan ekimena da, eta atzo izan zen lehenengo egun horrela publikoari begira, izen emateak zabalduta, eta hemendik aurrera dena uztailari begira, ez ja irrikitan fase honetan sortzen garelako. Pentsatzen dut horrelako sukalde lan mordo hori eginda, atzokoa bezalako egunak ere zuentzako pozgarriak izango direla, ez da egindako lan guzti hori jada pixka bat plazara ateratzeko egunak direlako. Bai, egese da. Bueno, egon da hor sukalde lan bat, egon da lantalde lan potente bat egon da hor, gainera mugarka indikoa, ze ibili gara herrialde batetik bestera, eta bueno, horre konexioak bata bestea, eta bueno, hor egon dira oso gauza politak, gure lantaldekoak, eta zailak ere, baina horretan ibili gara, eta ja, nik uste dugu handia daukagula, ez? Aurrera begira, nola
arituko garen, ja izen emateak behiratzen zenbat diren, zenbat, baita ere zaintze aldera, ez? Nahiko genukelako 75 bat izango dira, parte hartuko dutenak, aurtengo 4. topaketa honetan, eta nahiko genuke izatea, harik eta aniztasun handieneko, ez? Taldea edo parteideak anitzak izatea, herrialde ezberdinetakoak, eta guk hori zainduko dugu edo zaintzen saiatuko gara. Kasik ere mundu mailako ekimen badela esan genezake, zentzu horretan, ez dakit antolakuntza aldetik mundu mailako eragile ezberdinek hartzen duzuen parte, koordinazio lanak konplexoak diren, konta iguzu, nola antolatzen den iga bezalako topaketa bat? Aurtengo ekitaldiko berrikuntzetako bat da, 5 lantalde bat osatu dugula, 3 Euskal Herritar gaude, eta horretaz aparte, katalan bat eta bretainarra, baina, katalana Asian egoten da bertako hizkuntza gutxituekin lanean, bretainarra eren egun botatu zen Walmaputik, Maputxekin egotetik, eta orduan asko bizi gara atzerrira begira, eta Gasteizen sortu zen proiektua da, 2011an izan zen lehenengo ekitaldia, eta geroztik saiatu gara, geroz eta bidelagun gehiago izaten, bai Euskal Herriko elkarte erakundeak, baina baita geroz eta gehiago atzerriko erakundeak, eta adibidez, UNESCO-ren hizkuntza indigenen nazioarteko hamarkada abiatu zen, 2022ko abenduan, eta gu izan ginen onartutako lehenengo ekitaldi ofiziala, orduan, atzerrira begira gabiltza eta gogotsu, ez, lehenengo 2018ko ekitaldian 35 hizkuntza ezberdin egon zirelako, eta aniztasun polita da, baina gustatuko litzaiguke ahalik eta aniztasun handiena izaten, ez, eta adibidez, aurreko ekitaldian Europako asko egon ziren, eta orain honetan nahiko genuke Amerika, Asia, Afrika eta Ozeaniako gazteak ere etortzea. Aipatu duzu, lehendabiziko edizioa 2011an izan zela, bigarrena uste dut 2018an, eta 2021an egin zen 3. kasu honetan, pandemia tarteko, ekimenaren zati handi bat modu telematikoan egin behar izan zen. Ez dakit, mundu mailako egitasmo bat denez antolakuntzaren konplexutasunagatik den, edo beste arrazoien badagoen, baina ez dakit, jarraikortasuna, ekimenaren jarraikortasuna zuek nahi baino txikiagoa izan da? Esan edo, 2011atik ona hau 4. izateko, badu hor jarraikortasunaren inguruan badago arrazoi bereziren bat? 2011ko ekitaldian gu ez onden eta pixka bat izan zen Gasteizko udalak modu pilotuan edo abiatu zuen ekimen bat, nahiko ondo joan omen zen, baina agian ez daukaten sarerik komunikatzeko, partekatzeko, beste komunitate batzuekin harremanetan jartzeko, eta ia 2017an ni hasi nintzen iga koordinatzen, eta nik formakuntza atzerrian egin nuen, orduan beste harreman batzuk nituen, eta horrek asko erreztu zuen, eta gero pandemia etorri zen, pandemia izan ez bagenu 2020an egingo zen beste ekitaldi presentzial bat, eta 2021 batean, esan bezala, mixto egin genuen, erdi presentziala, erdi online, eta horrek ere balio izan zigun beste mota batetako proiektuak abian jartzeko, eta adibidez egin genuen bizi berritze proiektu lehiaketa bat egin genuen, eta adibidez lehenengo saria Mirenek irabazi zuen, horren bitartez ezagutu genuen Miren, eta horri eskerrak dago baita Miren proiektu honetan buru belarri, ez? Orduan, urte bereziak izan dira, joan gara pixka bat ezagutzen, esperientzia biltzen, eta dena ondo badoa udalaren asmoa 2 urtean behin antolatzea da. Hizkuntza txikiak bizi berritzeko edo hizkuntza txikiei eusteko garrantzitsua da, ez? Belaunaldi gazteengan fokua jartzea, beraiek dira nolabait ere etorkizuna, eta iga topaketa, hortxe, esan dezakegu nerabe gaztei zuzenduriko egitasmoa dela. Bai. Irizpietako bat gazteengan ailegatzea, gehiago gazteak gerturatzea, da, nahiz eta gero beste irizpide asko eta kontuan hartu ditugu, aipatutako hizkuntza komunitatean aniztasun hori bermatzea edo badan helburu, baina bai, gure ikuspuntua bada, hizkuntza gutxiagotuak bizira honeztakit egokien den, baina bizi berritu nahiko baitugu, gazteok horretan rol garrantzitsua eta protagonismo eki behar dugula. Da, pixkat hortik, ez, fokoa jartzea gazteengan, eta aktivismoarengan, ez, gazteen aktivismoarengan. Batzutan galdetzen digute, etorriko direnak denak hizkuntzalariak izango diren edo, eta egia esan ez da
ekimen akademikoa. Nahiko genuke perfil ezberdinetako jendea izatea, maitasuna duena hizkuntzarekiko, artistak direnak, ekintzaileak, edozer motako binkulazio batekin eta aniztasuna esaten dugunan ere horri buruz ari gara, ez? Eta mundu osotik hizkuntza gutxituak darabiltzaten pertsonak datozenean, pentsatzen dut tokian tokikoentzat ere besten esperientzia horiek eta besten bizipen horiek ezagutzea aberasgarri izango dela. Bai. Eta lankidetza, hizkuntza komunitate linguistiko ezberdinen arteko lankidetza hori ere bilatzen da. Iruditzen zaigu, guretzat edo niretzat behintzat, Gasteizen egitea, ni gasteiztar moduan, niretzat placer hutsa da. Ukitza aukerez Gasteiza ekartzeko horrebeste hizkuntza komunitate ezberdinetako gazte aktivistak, egintzaileak, edo ez dakit nola esango genuke, edo behintzat hizkuntzen aldeari dien gazte horiek, eta gainera, zuk aipatu duzu interseksionalitatea edo horren bueltan ibiliko gara, ez dakit edukien barruan dago eta hortik ere aritu nahiko genuke. Pixkat gure ikuspuntua hortik edo bideratu. Horita garrantzitsua da, atzerritik datozen horien handik ikastea eta baita konturatzea hizkuntzen bizi berritzen ez gaudela bakarrik, ez? Eta agian etorri liteke galeseko bat eta elkartu liteke nahuatla hitz egiten duen batekin eta inoiz ez luke pentsatuko konexio handirik daukanik hain urruti egon da, eta bestaren ondotik ez, eta gero ondoren horrelako topaketa baten ostean konturatzen zara 1000 gauza partekatzen ditugula eta partekatzen ditugunez elkarrekin bide emankorra egin dezakegula, ez? Orain, galdera berezi bat edo egin behar dizuet. Nola bizi berritzen da hizkuntza bat? Hain zuzen, galdera potoloa, Julen? Nik uste dut, erantzun asko egon daitezkela, eta hain zuzen ere, olako topaketa batean erantzun asko jasotzeko aukera dagoela, eta elkar entzuteko, ez bakarrik elkar ezagutzeko, eta hizkuntza komunitate berriak ezagutzeko eta deskurritzeko, baizik eta bizi berritzeko modu ezberdina daudela, segun eta hizkuntza komunitatea zein den. Guk euskaldunok baitugu gure bideak eta gure ez dakit. Bideak egin ditugu, modu ezberdina daude, baita ere bizi berritzea ulertzeko, eta beste hizkuntza komunitate batzuk izango dute bizi berritzea ulertzeko eta horretan aritzeko beste modu batzuk, eta horiek ezagutzeko ere aukera izango dugu topaketa honetan. Eta direz, Mirun eta Alberti, eta gehiago edukia finkatzen, eta proposamen batzuk jaso genituen, ze gai landuko genituen, eta 11 gai zeuden, baina 5 egun ditugu, eta ez da plana, ez da 5 egun horietan edukiak presaka lantzea, ez? Orduan, zure galderari erantzun da, 1000 gai daude, 1000 helburu jorratu behar dira, 1000 lan hildo, eta guk bintzat topaketa guetan 3 gai helduko ditugu patxada gehiagorekin, eta, lan eta bide luzea denez, hurrengo topaketetan jarraituko dugu horiei erantzuten. Esan bezala, atzo aurkeztu zenuten uztailaren 17tik 21 egingo den iga topaketaren markatu aurtengo edizioa, izen emateak ere zabalik dira, eta atzoko aurkezpenean iga plaza ekinbidea ere aipatu zenuten, nolabait ere ikusentzunezkoen esparruan sartuko zarete, eta hasieran ere aipatu dugu ez, gaztei zuzenduriko ekimen bat izaki, bizi ditugun garai hauetan gazteekin zerbait jorratzeko ikusentzutekoen mundua kasik ere ezinbesteko dela esan genezake. Azkenean topaketaren 4. eguna teknologia berri eskainiko diogu. Azkenean teknologia berriek ikusentzunezkoek izugarrizko garrantzia dutelako hizkuntzak bizi berritzerako orduan, ez? Eta iga plazaren helburua da etortzen diren gazte horien errealitatea ezagutu eta partekatzeko plaza interaktibo bat eskaintzean nahi duenarentzako. Ez dute zertan igara etorri behar, baizik eta edozein txokotatik joan, eta esan etorri zaigu Julen Zelanda berritik, eta goazen Julenen historiaren berri izatera, zein den bere eguneroko erronka nagusiena, zein den bere historia iztun bezala. Eta iga plaza hau dator aurreko ekitaldietan iga izan da topaketa bat, ez? Eta orduan etortzen ziren, pasatzen genituen elkarrekin egun batzuk, eta sortzen ziren etorkizunera begirako harremanak, baina pixka bat diluitzen ziren edo horre ez egon jarraipenik, ez? Eta aurtengo ekitaldian garrantzia berezia eman diogu topaketa soila izatetik
elkarlan sare indartsu bat sortzeko mugarri bat izatera, ez? Eta saiatuko gara etorkizunera begirako harreman horitan gu horre xaxatze lanak egiten. Aipatu dugu gazteekin egingo duzuela lanketa hori, iga topaketa gazteekin egingo duzuela, ez dakit, topaketa horretan jasotzen duzuena, biltzen duzuena, ateratzen dituzuen ondorioiek gazteez haratago gizarteratze orokor mailan gero kaleratzeko asmorik edo zabaltzeko asmorik baduzue? Galdera honaz ez du honi buruz asko pentsatu, interesgarria litzateke eta igaren zeharkako helburuetako bat bada, Euskal Herrian gizarte mailan eztabaida edo hizkuntza lankidetzaren edo hizkuntza biziberritzaren gaia zabaltzea, ez? Orduan, benetan eskertzen dizuegu, adibidez gaurko tarte hau eskaini izana, ze guretzat ere garrantzitsua da hizkuntzen biziberritzearen gaiari horrelako garrantzia ematea, ez? Iga ostean, egongo dira moduak, ez dakit komunikabideen bitartez bakarrik, baina egia esan zerbait egin beharko genuke zentzu horretan, ze seguru gaude emankorrak izango direla eta lezio baliagarriak jasoko ditugula egun horietan. Esan dugu, izena emateko epe apirilaren 16 bitartean egongo dela zabalik, izena emateko uste dut okerrezpanago formulario bat edo bete behar dela, ezta? Bai, alaxe da. Sare sozialetan zabaldu dugu, honezkero, eta bertan esteka eta klikatuta, apirilaren 16 arte aukera izango dugu deno izena emateko, eta esteka horretan klikatuta, eta formulario simple bat, beteta, hori da. Eta norbanako modura eman daiteke izena, ezta? Edo nor sartu, gazteak sartu, eta informazio ikusi osten interesatzen batzea, norbanako modura eman dezakete izena. Bai, alaxe da. Talderen baten parte hartzen bali mote talde horretatik eta parte hartu dezakete, edo pixkat kide moduan, baina, banako moduan parte hartzeko inongo arazorik elegoke. Esandakoak esanda geratu dira, iga topaketa esan dugu uztailaren 17tik 21 batera egingo dela Gasteizen, eta esan bezala izen emateko epea zabalik da, apirilaren 16 bitartean. Iga topaketako koordinazio taldeko kideak Beñat Garaio eta Miren Uriarte, mila esker bigarren kafean, iga topaketaren ingurukoa kontatzeagatik eta dena ondo joan dadila. Eskerrik asko bikote ondo izan, agur. Arratsaleko 5:29 minutu, maizen kantu hau ernaltzen amaitu, tartetxo bat hartuko dugu publizitaterako eta segituan Unai Elordi Hidalgorekin Steam Deckaren inguruan araiko gara. Oraindik ez dugu garbi Julen eta biok ordenagailu baden, bideokonsola baden edo ze demontre den Steam Decka, baina badakigu etxeontako kolaboratzaile den beste norbait badagoela oso pendiente etxean erosteko dabiltzalako. Eta musikaria da Julen, gehiago pista gehiagorik ez ditut emango. Eta bideojokoen musikari buruz hitz egin dugu inoiz. Eta emakume jazzistei buruz. Vale, ya está, vale. Kosta zaio. Bai, bufa. Esan dako, HDMA behar dugu igual kafea atera barko dio Julen goikoetxe horbego zori, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, ez da gizen bagarrena izango duen gaur, eta segituan Unai Elordirekin aurrera egingo dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Kantu polita.
Oso politia. Bueno, kontaiguzu, Bueno, kronika batekin ari nintzen, eta, bueno, korteak nahiko luzea ziren, minutu bat, 50 segundu hori inguruan, eta elkarrezketa egin zuen aneurkirik, ez dakit taberna batean nire izango zen, eta justo fondoan musika zegoen, da zegoen kantutxo hau. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Bueno, kontua da, zuk esan zen egula, bazenola atentzioa ekin desbideratzeko alako joera bat berezkoa. Ni beti bai, ni kontzentrazio maila oso bajua gat, osea. Eta musikarekin ere gutxi. Claro, ez musikara joaten zara zuzenean. Eta hori pasaitzea izun antzat. Bueno, kontatzet pixkat, hori nire amona hemen bizi da. Eta ni hiru anaietako txikiena, eta beraiek hasi zian surfan nire osaba dela eta beste kiro guztietan bezala berain hartutik bai, hokei, behi. Tonu harrapatzen, gainera. Baina, entzuten da aurkiak. Bai, justo, oida, neon eskia vuelta maten hola estiratzen, eta... Lehen da ez dula, esare dut. Estrellorako prestatu egiten da. Kantatzera doa, esare dut, hortien entzuten da. Bueno, kantatu egingo. Eta batean luzatzik eta egiten, eta bai, atzematen gaina mikrotik urrundu egiten zareta. Eta imaginan, momentu nuen ikusi. Zeni ikusi dezakeen. Bai, baina ez duen ikusi. Eritzen jabetu. Batean barrez ikusi nuela baitan izutan. Zen pasa zaio hori. Pentsa, kortea bukatu zen hortiko 20 segundura eta imaginatu hori retomatea zer den. Zebanekien ja entzuleak entzun zidala niri kantatzen. Ez da. Zuriari guapaseko zitzen, ez kantari, ez mikroa zabalik egotea. Kantari astea bai. Korte bitartean bai, eta mikroa irekia eta beste kontu batzuk eta gertatu zaizkit. Bai, bat di partikularra ez da. Bai, teknikariari sokorro esatea mikroa irekiarekin. Ni kantari ez dakit tokatu zait, ni askontatu tokatu zait, bueno, listo, jazta, bukatu da, ez konturatzea preeskutxak bidegarean eukala pintxatuta, eta agurtzea, ez, elkarrezketa telefono bidez, publikoki agurtzea, edo, momentu zetzait eskalagrorik gertatu, eta eskerrak, ez. Nik daraman denbora gutxian, behin mikrofona irekita eta korte bat ari zen entzuten tani, oiuka, zenbat faltaba! Zerpergarria! Horrako erik ez du, horretik ez dut. Bueno, ez du, humoretik ere bizi behar dugu. Eta nik uste dut hori ere garantutxo dela, eta gainera, horrelako gozak gero erakustea lotxari gabe hori ere polita dela. Hori irratiaren parte da. Bai, ez dago inolako zalantzariko. Goizeko 10:00 hasita, astelenetik ostiralera, Naiz irratian, goizeroko tertulia. Esan dakoa, 3 minutu pasata nahiko atxeden hartu dugula, Julen, espabilatu gara, bai. Bueno, ez da asko espabilatu garen, baina astearteak badu, astelenaren pixua, eta astelenak ez duen aitzakia, ze astelenari beti botatzen diogu, ez, astelen izatearen, asteburu ostearen errua, baina astearteak ez dago ja aitzakiarik. Baina astearteak izatez, astelena baino gun okerragoak izan, oi dira. Hori diote. Nik uste dut asteburuan pilatutako neke hori edo astelenea... Gaur agertzen dela. Bai. Eta atzo jargi betea. Batzuk lo egiteko arazoak. Atzo da gaur jargi betea. Ez dakit. Boa, ez dakit, galduta nago. Unai, elor didalgo, arratxaldeon. Arratxaldeon, igual azkarrik itxatu nahiz. Eso es mikro irikitan nugetea. See how you yeah. Just take it easy, Pablo. Step by step, step by step. The game plays with us. You want you not to make a plan. You want you to feel empty, yeah. If you don't play, if you don't play.
see how to live it. You gotta see how to live it. You gotta see how to live it. Eta ia konturatzerako abestia bukatu zaigu, nahi Elordi Hidalgo streamingez jarraitzen gintu zuenok, ondo ikusten ezaten, eta ez da helburua lortu dugun, baina lasai orain Elordi izketan hasten danean txukunduko dugu irudi arraro xamarrau, ez da Budi Allen dirudi du, zean Donostian argi mediterraneo jarrita. Unai Elordi Hidalgo, zer dakartzu eskuartean? Ba, bida, ez dakit kamerakin ikusten dan, hau da, Steam Decka, Valve enpresak, ja 2022ko azaroan publikatu zuen bere kontsola, eta hau aterazun Valvek ja urte asko zemakizkin bere ikerkuntzak iten horrelako kontsola portatil bat ateratzeko, eta batez ere Nintendo Switcharekin konpetitzeko. Eta orduan, ikusten duzuen bezala, kriston armatostea da, ikustezu ez, eta tamainoa daukenez, realkin ere eskuk eta ikusita. Piztu pixkate ikusten dute, baina hola itzaldita. Igual kamararen abiadurarekin, ze pasako den. Bai, oso ondo ikusten daula Elordi. Eta egia esan, nahiz da kriston armatostea eman, eta pasako izuen egin baltimazio ez dukitzeko, eta 7 gramo pixatu, benetan oso komodoa da jolasteko, eta egia esan Steamek berez ja jokuen plataforma bat izan da urte askotan, eta da, ez da, eta gamera munduan oso sartuta dagoenez, gamerentzat pentsatuta dagoen kontsola bada. Orduan, esan genezake kartze ditun benefizio edo onurak diala zuk Valven erositako joku guzti horiek erabilitzazkizu kontsola honetan. Orduan, horrekin bakarrik... Optimizatuta dago hortarako. Bai, eta horrekin bakarrik ja diru pila bat aurrezten duzu. Pentsa, Nintendo Switcheko jokoak, 50, 40, 30, oferta lortzen baduzu, joku bakoitza lortzen dituzula. Steamek askotan, ematizkizu oferta ezberdinak, eta esan genezake katalogo ondigo badaukela, ez? Oia, zerbait pertsonala, preferentzia pertsonal bada. Baina egia da, leno Iñigok esatezun bezala, ez zer da, kontsola bat edo ordenagailu bat. Nik uste horrelako limite txiki bat dagoela, ez? Azkenean, eta hitza baskera biltzen den, konputazioa da. Hau da, kontsola bat, eta ordenagailu bat konputaziorako erabiltzen dira. Gaitasun konputazional ona du honek. Berez izatez, kontsola bat da horrelako sistema diseinatu bat bakarrik jokuetarako erabiltzeko, bai? Eta erabiltzen den sistema operagailua batzuek ere ez daukate, baina azken hauek bai, ez? Berrienak. Oso espezifikoa da horretarako. Honen kasuan, Steamek erabakitzuna izan zen nahi dut. Kontsola potente bat, baina aldi berean ordenadore on bat, bai? Hemen ikusten dezuen kontsola hau portatil asko baino potenteagoa da. Eta 400 euro balio ditu. Orduan, ordenagailu bezala pentsatuta, zango dezu, igual ez da horren garestia. Baina kontsola bat izateko bai da garestia, ez da? Orduan, hor sartzen da, benetan joku mundua esplotatu nahi duen jendearentzako, horrelako beste ate irekiera bada, ez? Eta gero, hau gamerra dian jendeantzako, eta pentsatzet Steam beka gustatzen zaion jendeantzako, ez dezula zertan Steam bakarrik erabili behar, erabilitzazkezu beste plataforma askok, ez? Epic Games edo Blizzardeko jokuak erabilitzazkezu. Kontua da, hau kontsola bat dela. Eta kontsola bat, esan dut ez dela kontsola, baina esan dut, honek dituen mandoak kontsola batekoak dira, orduan,
estrategiako joku batera jolastu nahi baldin badezu, ez daukezu arratoi bat, konektatu dezakezu, jarri dezakezu dock station baten eta zure etxeko telebistan jolastu, orduan, aukera asko ematen dizkizu, baina egia da, portatileran jolastu nahi baduzu, joku guztietara ez duzu berdin jolastuko. Baina dauken gaitasuna da, olako toki txikian, tramankulu potente bada, eta aldi berean soinu gutxi ateratzen du, eta aldi berean merkea da. Ez, orduan, esan genezake, ingenieritzako obra oso garrantzitsua dela. Zeta dauken gauzetako bat da, tarjeta grafiko hori, daukela, enbebituta, bere CPU-aren barruan, eta orduan, jokuetara jolastera ibiltzen diren jendeak, normalean txartel grafikoak, guk kotxeak zaldikin konparatzitu bezala, flopekin konparatzitu, bai, pentsatu, txartel baten zaldiak, zango ziala, flopak, zema flop dauzken, bai, eta flop dator floating point operationetik. Ze azkenean, zuek pentsatu, joku batean jolasteko eta esperientzia usuario bat ukitzeko, 30 irudi ejekutatu behar dira segundu batean. Eta hori azkenean matrizioa da. Gertatzen dena da, zuk zemat eta teraflop gehiago uki, orduan da gehiago. Teraflop, ez dakitzen bada baino, kriston pila da. Osea, trioien operazioak egin ditzazke segundu batean. Oso ondo prestatuta dago eta oso ondo optimizatuta dago. Eta ben sartzen da beste gerra bat, beste kompetentzia bat. Ez dakit inoiz entzun dezuen Nvidia txartelak nolako dian, eta gero dago beste bat diela AMD-ko txartelak, bai, Radeonak. Beti, esan genezake, Nvidia jarri dela, hobena izango aldiz bezala, kripto txamponetan erabili delako asko, eta jokoetarako, beti izan delako zerbait oso potentea. Kontua, AMD ez dela atzeak eratzen, eta gero ez eta gauza interesgarriagoak ateratzen ditu. Eta kasu honetan, AMD-ko txartel badauke honek, Radeon 2 bat, eta horrek iten dio, benetan esatea, ze performance ona dauken konsola honek, eta ze merkia dan, ze askotan, batutan iruditzait komponentetan, prezioak nahiko puztuak gaudela, eta arkitektura hauek ez dira horren nobedosoak, esaken ezake. Orduan, hor sartzen da, ez beste aukera bat daukazu. Beraz, esan dezakegu, abantaien artean dagoela, tarjeta grafikoa integratuta duen horretan, optimizatuta dagoela, oso ondo funtzionatzen duela, mandoak ere, nolabait, hardwarea esateko, ondo pentsatuta dagoela, azken finean, helburua delako jokoietara jokatzea. Hori da, eski hor gero gameren munduan gertatzen da, latentzia super garrantzitsua da, latentzia esan egiten den da. Botoi bat pultsatu eta ejekutatzen den momentu horretar arte zema demora pasatu den. Eta ez dauka ia latentziarik. Ia ez dauka ze kontrol haptikoa dauzka. Eta haptiko ditzak superbait zonatzen, baina berez, azkenean da horrelako azkartasun bat ematen dizu botoia zapaltzen duzun momentu horretan. Orduan, online jolastu nahi duzunerako, oso ondo dago. Wi-Fian jolastuko zu, horren azkenean horrekako latentzia gertatu daiteke, osea, ondo dago, bai. Esperientzia oso garrantzitsua gamer munduan. Orduan, benetan, ematen duen esperientzia, eta nik lanera eman dut, nire lagunekin probatu, eta lehenengo gauza esan diete, ze haundia, ze trastoa. Begia da, denbora luzez jokatzeko, igual eskertuko litzatekeela apoio bat edo, ze kilo tiratu da, 700 gramo dira. Bai, 700 gramo dira, eta Nintendo Switchako ez duzkela 300 gramo. Kriston diferentzia. Pantalla pasa dut. Bai. Biderdia egin utzi zuten, hor bastokarekin ibili nahi zauntzak akatzen. Orduan, nik erosin nahi duen antzarako, eta pentsatzen nahi duen antzarako, zen nik hilabetek taratu ditut hau erosteko, esango nuke dela, kontsola portatil bat, bai? Baina bidai batera eramateko komodidadea ez da horren ona. Esan genezake Switcharena hobeagoa dela. Baina Switcharekin nolabait lotuta zaude plataforma horretara. Eta Steam Deckakin azkenean ematen dizu posibilitatea nahi dezun egiteko. Ze barrutik berez Linux bat dauke sartuta. Eta hau da, beste, esan genezake, beste momentu garrantzitsu bat joku munduan, ze Linux orain arte oso pentsatuta egon da, zerbitzariak aurrera eramateko, edo despliegeko sistemak erabateko, bai, baina grafikoetarako inoiz ez da izan Windows bezalako potentea. Kontua da, Steamek daukan gaitasunagatik, horrelako kompatibilitate kapa batzuk egin ditu, DirectX grafiko libreria horiek gestionatzeko, eta horrela, askoz azkarrago lortu alizateko, eta ez emateko ja desberdintasunik dagoela Windows eta Linuxen artean, orduan, paradigma aldaketa dago. Ulertzen dut, igual, mundu guztiak, jolasten ez duen jendearentzako, hau, sin más dela, ez? Baina benetan, kartak aldatzen ditu, eta aukera gehiago ematen dizkigu, jokatu nahi du noi, eta
Eta ordenagailuen bebituak sortu nahi, ze azkenean, beti dauko sensazioa, 4 urte duratzigula ordenagailu batek, ez? Eta horren esatea, baina zeatik taratzeko 4 urte eta ez 8, ze berez, konputagailu arkitekturak ez dira ezer aldatu. Aldatu da, komponenteak agian hobeagoak izan daitezke, edo memoria gaitasuna hobeagoa da, edo baino, berez ez da inbesterainoko orduan. Sistema operatiboetan dago gehiago. Gero ja obsolesentzia programatua sartuko zenon, baina nik esango luke, honek daukena da, memoria RAM bat, eta memoria RAM bat erretz esateagatik da, zenbat gauza, gai zure zerebroan mantentzeko. Ez dakit, 4 edo 5 ekintza dauzkezu iteko zure buruan, 6 gauzetan ari zera pentsatzen, 6ak aguantatzeko gai zera, hori zure memoria RAM gaitasuna. Eta gero, memoria RAM azkarra bali madukezu, gauza horiek oso azkar lortuko dituzu. Hori oso garrantzitsua da horrelako kontsola bat entzako. Zergatik, zuk azkenean hor renderizatzen ari zarena objektuak dira 3 dimentsioetan ejekutatzen direnak, bai? Eta orduan, derrepente, ez dakit, 10.000 figura batera kargatu behar badituzu, abiadura oso azkarra behar duzu, bai? Eta konputatzerako garaian, azkenean, pantaila hori bete egin behar duzu. 30 aldiz segundu batean. Eta orduan, azkenean hori dena kontutan hartuz gero, gailu merke bada. Osea, errendimendu instantanea handia behar duen gailua da. Bai. Reviewarekin jarraituz, Elordi, 2 joystick, kursore goira bera ezker eskubi, 4 botoi asignable, ondoren baditu atzean beste 4. Eta azpian dauzke olako gatillo batzuk, ze hau ere gauza oso kurioso da, gatilloak eukitzeak azkenan nolabait engantzat diten PlayStationin hasi zanen asuntoa, eta adibidez, switchak edozke azpiko gatilloak, eta jendeak falta motatzen ditu batez ere, kotxeetako eta karreretako jokuetan jolasteko. Motatzen ditu. Gatilloak dira, atzerakuslearekin erabiliko genituzkenak. Eta gero, atze beste 4, hori dituzula konfiguratu. 3 eta 4 behatzekin, beste 2 botoi dozkezu hor. Eta gero, beste gauza bat, tripleako jokuak, esplikatuko, tripleako jokuak izan genezake dira Mercedesak eta Audiak izango balira bezala. Joku hoberenak eta grafiko hoberenak dauzkaten jokuak ejekutatzeko gai dira. Eta hemen, truko txiki badago. Berez, honen pantaila txikiagoa da. Pantaila txikiagoa baten renderizatzea beti errezagoa da. Eta gero ez ditu aplikatzen horrelako algoritmo paraleloak, ray casting edo ray tracinginak. Eta hemen gertatzen dana, zenbat eta grafiko hiperrealista gehiago lortzeko, erabiltzen dira teknika batzuk, zein izango zen argi izpi baten erreakzioa material konkretu batean, eta horrek aterako zuen realismo puntua, ez? Hori dena kalkulatzea oso komplexua da. Ez bakarrik algoritmikoki edo matematikoki, baizik eta benetan konputazionalki asko exigitzen duen zerbait da. Mejoratzen du esperientzia usuario izaten da, segun zertan aizean, baina existitzen dira jokuak, ez? Fall Guys bezala, ez? Txorakeri badia, baina oso divertigarriak dira, edo Among Us bezala. Among Us baina jaku kutreagorik esan genezak itxuraz, ez dakit, norbaitek ez zuen jolaztu Among Usen, ze mundu guztia jolaztezun, ez? Horren azkenean, ez da bakarik grafika mundua, baizik eta jokuarekin zenbat divertitzen ari zaren, ez? Lagunekin ez trago bat hartzen dago bazine bezala, ez? Orduan hor Steamek emate izuna da horrelako rango oso handi bat jolasteko. Eta nahi, interesgarria, iruditzen zait. Bale, pentsa ezagun norbait dabilela, ez da egit, hau konpartitu nahiean adibidez. Pixukidearekin, bikotearekin edo danakoarekin. Bideokonsolaren funtzioa zaratago, aipatu duzu ordenagailu bat badela. Zen muga izan ditzake, alegia. Hau oporretara eramaten duzu eta balio du biziatzeko, eta balio du Spotify entzuteko. Claro. Eta nahi duzu email bat erantzun, eta hemen, akaso faltan botako dituzu, teklatuak. Gailua konektatu behar dituzu. Honek azkenean dauke horrelako salida micro USB, USB tipe C oitako bat. Hortik atera dezakezu dena. Atera dezakezu interneteko kablea, atera dezakezu HDMI-a, atera dezakezu, sonidoa ja directamente dauke aurikularretatik aterata. Hoi bat, eta bestetik uste DLNA bitartez telebistara directamente bialdu dezakezula de bai. Bluetootha daukanez, sartu aldizkiozu teklatu Bluetootha, arratoi Bluetootha, eta laukako pantaila batetara konektatu dezakezu. Hau da, honek hipereskalin bat iten ingozun. Pantaila hau txikia izan, beak bere grafikan gaitasuna dauke laukako matrize bat sortzeko. Orduan kanpora atera daiteke. Ados? Zalantza gehiago. Autonomia aldetik? Bida, hori oso gadera ona. Ze switcha baino kerrago dago. Eta arrazoia simplea da. Gaitasun gehiago bali maukezu eta jolaste bali maukezu, ez dakit, Cyberpunk 2017, ordu betekin nik uste ja bukatu ingo zaizula bateria, ez? Oso azkar kargatzen du,
Orduan, alde horretatik ondo dago, etxagan ukitzeko nik uste aparatu perfektua dela, baina ez dakit 8 ordu trenean bazoaz, ez dakit Hollow Knighten jolastu behar bali madezu, ondo. Baina, triplako joku batean zaia. Nik esango nuke, triplako joku baterako ordu bete, Hollow Knight, Crash Bandicoot, hemen ikusten da bezala, zaldin dut ez? Hemen ikusten da bezala, joku honetan jolasteko esan genezake, ez dakit, 2, 4 ordu. Eski asko ez te jolastu, baintxela gutxi aite izan naiz, eta ez dauket denbora asko. Ondo, hobe aite txolanetan bali mazabiltza. Eta gero doke beste bazaz superona, eta bai Nintendo Switcha doke. Hau da, gurasontzako konsola bat, ze nik itzaldu iten dut, uzten dut egun bat, itzaldu gabe bai, berriro pizten dut eta toki berdinean nago. Ze, gamerak sufritzen duen gauzetako bat da. Horren da gaia pizten dut, Steam irikitzen dut, edo dana dalakoa. Azte naiz jolazten da zateit. Necesita una actualización. Así que, actualizazioa jetxi, etxoin, instalatzen, zerua behi da, orduak ordu erdi pasa zeizu, eta ordu erdi zenoken jolazteko. Listo, ya bukata. Horren ez dizu jolazten. Orduan, asko gustatzen zait, hibernazio sistema hau bai daukena Switchak eta bai daukena Steamek. Vale, harin ez ikusten hemen elordi, Steam Deckak duela 5.313 miliamperioko bateria. Bai. Horrek esan nahi du, powerbank batazbesteko batekin, baita ere. Iaia karga oso bat egintzen ezakela. Zabatu ezakezu. 4.000 miliamperioko powerbank bat ez daina hundi izaten, ez? 15 batioko konsumo daukela maksimo. Osa esan nahi, hau ez da zerbait berria. Sititzet ziren olako gozak, baina balio zuten 1.000 euro. Eta hori dirutza ba. 1.000 euro ja pasatzea, pixka. 200 da, baremo horretan, ez? Baina esatiz bet, Steam, nik ez da 12 urte onda diseinatzen konsola hau, orduan, ez da egun batetik beste okurtu zaion zerbait, eta plataforma potente ba, esan. Eta kontsola batek, ez dakite, PlayStation azkeneko PlayStation zema balio dezake. 100 euro, baina ez dezu konparatu. Esan genezake, honek dauken gaitasuna, Nvidia, GTX 1050 batek daukena, bai, 1,6 teraflop dauzke honek. Ez dakit, PlayStationak okidazake askoz gehiago, doblea, triplea, kuadruplea. Baina, bi gauza desberdinitarako dira. Esan dezake, hau oso makina ona dela, portablea delako, eramangarria delako. Hori da. Vale, zinegu, bai. Bueno, mugikorrarekin bideo editatzea eta ordenagailuarekin bideo editatzea ere, berdin egiten zaigun bezala. Claro. Eta gero de bai, hau Linux batean pentsatuta, baina dago pentsatuta prozesu bat edo bi irikita aukiko dituzula. Orduan, memoria RAM guztia ia erabilingo du denbora guztian. Ez da, bideo editatzen nahi zen momentu, ez dakizen bat bideo, memoria RAMean kargatuta dauzkazu, eta gero mugitu behar dituzu, eta informazioa alde batetik bestera mugitu behar da. Orduan, ez dago pentsatuta horretarako, ez dago ediziorako pentsatuta, dago jolasteko pentsatuta. Baina, ondo dago, alternatiba ba. Vale, beraz, abantaien artean esan dezakegu daukela kalidadea irudiarena, tarjeta grafiko oso potente bat, ergonomia, latentzia falta, gamer batentzat oso azkari funtzionatuko du, erabiltzaile esperientzia ona, legia, pizo eta segituan martxan izango duzu, aipatu duzu aktualizazioekin erotu behar ez duzun hori, akaso kontra esan dezakegu bateria ez dela bere gauzarik onena. Eta gero nik rekomendatuko nun dauzke 3 bertsio, bai, merkeenak dauke EMC bat, bai, disko gorra. Disko gorra oso garrantzitsua da, ze beti eukitzeko kuadrian norbait, beti gogoratzen dela gauza guztitaz eta perfecto eta super azkar gogoratzen dela, bai. Oso garrantzitsua da, olako gaitasun bat eukitzea konsola batek, hau da, diskotik oso azkar irakurtzea. Zetuek pentsatu 8 giga edo 10 giga kargatu behar balima ditut, horrela, segundu batean, gaitasun asko behar du. Osea, azkartasun asko, ordu, memoria rama, super garrantzitsua da. Baina, diskoan gordeta dagoen informazio guzti hori ere oso azkar irakurri gara. Orduan, goratzeko gaitasun hori aukitzeare bai sistema oso importantea da. Orduan, bigarren bersioak dauke horrelako NVE SSD bat, Solid State Disk bat, iten duna, ez dakit Maca daukezuen pertsonak, eta hori integratuta daukezu. Eta lehenengo gauza da, sensazioa, ze azkar kargatzen duen danak. Interesgarria da. Eta ez dut esan, honek bai, usteu olako SD bat sartzea, mobiletan sartziten SD bat sartzea, horren ikan almazenamentu gehiago gitzeko. Pentsatu jokuak, adibidez, 60 giga okupa ditzazkela, Elden Ringek uste, gutxi gora bera hori okupatzen dula. Orduan, bueno, interesgarria da. Hori Nintendo Switchak badauka, baina, bueno, honek bai. Ados, prezio hori dagokionez, aipatu duzun oinarrizko hori 219 eurotan dabil, oraintxe ikusten ari naiz, 64 giga, baina aipatu dezela disko gorra motelxeagoa. Bai, eta gero behartzen zaitu erabiltza disko SD horietako bat, XC horietako bat. Orduan, beti zabe nola bain mugatuta, ez zabe chip externo batekin nun transferentzia velocidad txikiagoa da, orduan gehiotaratuko dizue, orduan exigentzia pixka egin da beha dezu, 250 hartuko nuke. Erdiko hori. Hori, bueno,
€130 garestiago dena. 549 euro. Hala ere, esan beharra dago, hau desmontatu egitekeela eta aldatu egitekeela SSD-a. Zuk sartu diezaiokezu. Orduan esaten zu, jo, ze ondo, probatuko dut. Bueno, nik ez da probatu. Eta Steamek esateu, aldala, baina kontu zibili behar dela. Hau oso sistema enbebitua, oso komprimituta, oso toki gutxian ordenagailu osoan daukazu. Orduan, pixkat kontu zibili, vale? Aldatzea bazazte SSD-a edo kontu zibili. Nola esateko, tamaina izango luke 13 pulgadako ordenagailu baten zabalera, gutxi bera. Bai. Eta altuera erdia. Bai. Hori pieza guztiak. Pantaila izango dira 10 atz. Uste 7 pulgadako pantaila daukela, baina gero zabalagoa da, nik uste ergonomia gatik. Aizue, Steam Deckari buruz ari gara, hemen Julen eta biok gaur egin dugu ardoaz bageneki bezala, bideojokoei buruz bageneki bezala, eta hizkuntza minorizatuei buruz bageneki bezala. Nik gaur bi ondorio nagusi, bai ardoarena esan dut, ez flipatu, eta Steam Deckaren ondorio ateratzen dudana da, gamer jendeari itxaroteatzea bat ere gustatzen. Ena behar du azkar instantaneo, venga. Bai, eta ala ez palin bada, pixetka kazarra ez. Ondo dago. Goizero irrifarra Unai Elordi Hidalgo, Steam Deckaren inguruan ez dakit beste zerbait azpimarratzeko badugun. Nik uste esango nuken dena esan detela. Egia ni ere review pila bat begiratzen egon itzala eta bueltak ematen eta denetatik entzuten ez du ez askotan YouTubeen asko clickbaita dira. Eta zabor asko da orduan. Neire kostatu zaiten erabaki hori hartzea, ze azkenen inbertsio importante bada, baina nik uste jokuetara jolaste gustatzen jenderentzako oso inbertsio badala. Zu asebete zaitu? Ni bai. Vale. Garbi geratu zaigu, baguk zuekin dab eta bagoaz, bihar asteazkena eta beste kontu bat izango da, baina gaurkoa, hemen arratsaleko 6etan, 2 minututxo barru, izango duzu informazioaren aria, Egoi Belategi lankide eta beste lankideen eskutik, Unai Elordi Hidalgo datorren, hemendik aste pare batera, edo ez da ginez, ikusiko du elkar. Julen, zu ostiralera arte? Ostiralera arte, ondo ibili. Eta zu entzule, nahi baduzu, bihar 9:05 hemen izango gara, eta bestela, ez aldatu, geratu hor, orain aria, eta gero bestelako kontuak izango dituzu, Naiz Irratian. Bihar gu 9:05 itzuliko gara. Izan ondo, aio. Elkarriekin dap, airean goaz, zuk nirekin dap, nik zurekin dap, kolosala izango da. Laztu eta dap, elkarrekin dap, airean goaz, zuk nirekin dap, nik zurekin dap, kolosala izango da. Irea hasida, zulotik argia, batera goaz, goruntza begira, eutxi eta tira, erori bestela. Laztu eta dap, elkarrekin dap, airean goaz, ogirekin dap, nik zurekin dap, kolosala izango da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Keep calm and bigarren kafea.